Alokairuaren kudeaketa zahanztea. Errenta hilero kobratuko duzula ziur jakitea. Eta zure etxea esku honetan dagoela jakitea. Badakigu zer behar duzun etxe bizitza alokatzeko. Hutsik dagoen etxe bizitza bat baduzu, Bizigune da zure programa. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Komunikatu hau, aste azken honetan, kolpez kolpe programa ikus dezazuen egiten ari gara. Hispanitate gunean ez dugu, lan politau, egiteari utziko ez orain ezin noiz. Jarri kontra! Duela 5 mende, gaurko egun ezazitzen Hego Amerikaren konkista. Gutxienez, 70 milioi pertsonen genozidioa ekarri zuena. Estimatzen diren 375.000 hizkuntzetatik gaur egun soilik 600 barkatu gelditzen dira imperialismo europarraren aurrean. Hispanitatearen eguna edo arrazaren eguna bezala ezaguna da gaurko eguna Espainian. Guardia Zibilari ere gorazarre egiten zaion eguna. Euskal Herrian berriz jaia arrotza dela eta Guardia Zibila bertatik ateratzeko aldarriak dira gaurkoan nagusi. Kaixo guztioi eguerdion, ongi etorriak gurean gaur albistegira. Kaixo urriaren 12 arira gaurkoan ekitaldi politikoari hasiera eman berri dio EH Bilduko Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak. EH Bilduk adierazi du nortasun nazionala ukatzeko ahaleginen aurrean eta okupazio indarren presentziaren aurrean urriaren 12an ez dagoela ezer ez ospatzeko eta gaineratu du gurea dela zubirotasuna. Horren orduetan zehar helduko diogu agerraldiaren nondik norakoari eta aurrera jarraituko dugu, hain zuzen ere hispanitatearen egunaren arira urteroko desfileak bueltatu direlako Madrilera. Sandra Urra, Iruña, eguerdion, aurtengoa krisi energetiko eta ekonomikoaren erdian dator, baina egunerako aurrekontua beretsu jarraitzen du, ezta? Frankoren arrazaren eguna izateari utzi badio ere izena Zaragoiko irudia daukagu gaur Madrilen. Espainiar imperioari gorazarre egiten dioten ereserkiak, bedenkapen, prozesio katolikoak eta ore militarrak dira nagusi gaur kapitalean. Espainiako Defentsa Ministerioak urtero 4 milioi euro bideratzen jarraitzen ditu Ameriketako sarraskia gogoratzen duen egun hau ospatzeko. Urriaren 12a, Espainian hispanitatearen eguna jai nazionala ospatzen dutela adierazi dugu eta ikuspegi hori oso urrun dago Latinoamerikan data horri buruz duten ikuskeratik bertan efemerideak kolonizazioaren eta genozidioaren eguna eta kultura indigenaren sarraskia bezala definitzen da. Erresistentziaren aldarrikapenak indartsu jarraitzen du. Jatorrizko herriek duela 5 mende hasitako erresistentzia gaur arte luzatzen den borroka da. Sandra Urra. Hispanitate egun honetan oraindik ere duela 5 mende gertatutako sarraskia argitzeko asko geratzen dela adierazi du Hamaika telebistan Bero Satrustegi nazioarteko berri emaileak. Bide horretan herri indigenen etorkizunean gako izango diren prozesuak aipatu ditu. Esate baterako Brasilgo hauteskundeen bigarren itzulia eta Kolonbiakoa. Halaxe da, hispanitatearen eguna edo arrazaren eguna. Hala ezagutzen zuten Latinoamerikako hainbat herrialdeetan. Egun ordea, desente izan dira izen hori atzean utzi eta bestelako ezaugarriak gora aipatzeko izen aldatu diotenak. Boliviak esaterako Evo Moralesekin 2011an, Boliviako estatu nazioan itzen deskolonizazioaren eguna izendatu zuen urriaren 12a. Edo Guatemalan, adibidez. Erresistentzia indigenaren eguna izenez ezagutzen da batez ere mugimendu sozialen artean. Kasu honetan, estraktibismoaren kontra antolatutako komunitateen papera azpimarratu nahi izan da. Estraktibismoa kolonizazio berri gisa ulertzen da eta baliabide naturalen ustiatze basatiari deritzo. Hala nola, petrolioa, mehatzaritza eta abar.
Adibidekin jarraituta Kostarrika dugu. 1984an kulturen eguna izendatu zuen, eta Hezkuntza Ministerioaren web orrian irakur daitekeenez, izen honekin herrialdea osatu duten 3 adarrak hartu nahi dira kontutan: Espainiako konkistaren sustraiak, indigenenak eta baita afrikarrenak ere. Baina ez dira bakarrak. Ekuadorrek, Peru, Txilek, Argentinak, Mexikok ere berrizendatu dute arrazaren egun hori. Eta denek ala denek dute oinarrian justizia, aniztasuna edo kulturartekotasuna. Egia da, pausu garrantzitsu bat dela herrialdeetan bertan dauden nazioak onartzeko, baina alfonbrapean, kasuan hitzetan, asko gelditzen da oraindik garbitzeko. Eta gurera itzulita, Donostiako Parte Zaharreko herriko tabernak salatu du aurtengo 7. eraso faxista egin diotela urriaren 12ko atarian. Hainbat laguneko talde batek gaueko ordu txikietan lapurtu ditu tabernaren kanpoaldean jarri dituzten ikurrina bat, arrano beltzaren bandera bat, eta euskal presoen euskal herriratzea eskatzeko bandera bat ere. Sandra Borra. Hispanitatearen egunaren harira, ohiko gertakaritza hartu izan dira ultraeskuinaren erasoak. Donostian albiste da gaur egun hontan 7. aldiz ezezagunek indarrez kendu dituztela euskal ikurrak Donostiako Alde Zaharreko herria elkartean. Ikurrinaren aurkako etengabeko erasoek ondorio politikoak ez dituztela salatu du taberna kudeatzen duen herria elkarteak. Pausoak ezintasuna pultzean, bakoila putuak aritzen du, fasismoaren gerizpak erratzen, ez egin legal, barkapen eskatu, ezin garratua orobildu, laban mozten du airea, odola batu azpagatu, batu zentartean, arrastaka eskuak zamanduela, lakuntza ezketen horrak egiezta. Eta atzokoan Euskal Herria Bilduko ordezkariek elkarretaratzea egin zuten Loiolako kuartelaren aurrean, urriaren 12ko jaiaren bezperan. Alde hemendik lelopean, Loiolako kuartelak herritarrentzat izan behar direla, eta Euskal Autonomia Erkidegoko polizia ratioak kritikatu dituzten. Nerea Garzia, konta eguzu. Aurten ere Arnaldo Otegiren alderdiak alde hemendik kanpainan martxan jarri du. Urriaren 12an ezer ez dela ospatu behar aldarrikatzeko Bilbon manifestazioa antolatu du. Era berean, asteartean, Loiolako kuartelaren atarian alderdiko kideak bildu ziren polizia ratioa Europako batez bestekoaren gainetik dagoela salatzeko. Alde hemendik kanpaina martxan jarri du EH Bilduk. Aurreko urteetan urriaren 12an ezer ez dela ospatu behar aldarrikatzeko abiarazi zuen kanpaina hau, eta aurten konpromiso bera berretsi du. Horretarako deialdia egin du eta Bilbon mobilizazioa antolatu du. Era berean, asteartean Loiolako kuartelaren atarian bildu ziren alderdiko kideak. EH Bilduk salatzen duenez, polizia ratioa Europako batez bestekoaren gainetik dago. Alderdiko bozeramaileak, Nerea Kortajarenak dioenez, 20.000 polizia ditugu eta Europako batez bestekoa 6.000 izan behar da. Euskal Herria Bilduren ustez, momentu honetan, hiri honek bakea eta gatazken konponbideren aldeko apustua berretsi eta indartzeko momentua da. Eta urratsak emateko norabide horretan. Eta uste dugu kuartel bat berri baten eraikuntzak ez duela bide hori urratzeko aukerarik eskaintzen. Gogoratu nahi dugu, Euskal Herrian polizia ratio handienetakoa dugula Europan, ez? 7 polizia ditugu 1000 biztanleko, Europako bataz bestekoa 3 polizia denean 1000 biztanleko. Bestalde, kanpaina eta mobilizazio horien aurka jo dute Guardia Zibilen elkarte batzuek. Haien esanetan, martxan jarri duten kanpaina eta ekimenak gorroto delitua dira.
urriaren 12 honetan, Hego Euskal Herrian Guardia Zibilak duen presentzia salatzen den honetan, beste albiste bat ere ekarri nahi dugu. Duela gutxi Oiana Teiseire Berriako kazetariak erreportai batean azaldu duelako iparraldeko 16 eta 25 urteko gazte guztiak behartuta daudela Frantziako armadarekin edota jendarmeriarekin egun bat pasatzera propagandaren egunaren baitan. Oiana Teiseire dugu pantailaren bestaldean. Eguardian, Oiana? Bai. Beno, hegoaldean behintzat sorpresa sartu dute hainbatek, albiste hori, zertan datza propagandaren egun horrek? Bai, ofizialki egitartasun eta defentsa eguna deitzen zaio, eta da, Ipar Euskal Herriko gazte guztiek, frantses nazionalitatea dutenek behintzat, derrigorrez egin behar duten egun bat, gehienetan liceo garaian egiten da, eta da, egun bat pasatzen jendarmeria batean edo militarren kasegna batean. Eta egun horretan, eginkizun desberdinak badira, alfabetizazio froga bat, bada ere autodefentsa edo tailer bat, eta horren baitan, Frantziako ahmadak erabiltzen dituen ahmak ere erakusten zaizkie gazteei, eta hori da egun hori, eta egun horren bukaeran ematen den gaztei ematen zaien agiria, peajezkoa da, baso edo gida baimena pasatzeko. Horixe, berri hori, gaurko egunarekin nola lotu daitekeena iparraldean ere. Eta Korsikari buruz ere hitz egingo dugu, duela 2 hilabete terdi, besterik ez delako igaro Korsikako hautetsiek eta Frantziako gobernuak uhartearen etorkizun instituzionali buruzko negoziazioak hasi zituztela. Gogoan izango dugu ezta, Iban Kolonaren heriotzaren ostean presoen eskubideen aldarriak indarra hartu zuela Korsikan, eta Frantziako gobernuarekin negoziazioak ere bultzatu zituztela, baina badirudi tentsioak goraka egiten ari duela, azken asteotan, zein da egoera, Oiana? Egoera da, iragan irailaren 29an, Parisko terrorismoaren kontrako auzitegiak, Pierre Alexandri beraz preso politiko Korsikajaren baldintzapeko askeari uko egin ziola, eta egun hartan berean, Korsikako asambleak bilkura zuen, bilkura etetea deliberatu zuten, hain zuzen Parisko erabaki hori salatzeko, eta izan da adibidez Korin Fronte alderdi politikoa erabaki hori entzun eta deliberatu du negoziaketa prozesutik ateratzea, eta orduan nolabait batasun irudi bat emateko edo, Gilles Simeoni Korsikako asambleako lehendakariak bilkura bat antolatu du eragile politiko guztien artean, Pariseri begira zemezu igorri adosteko nolabait. Egin zuten bilkura hori ere, finkatu, ejanez denek bat egiten dutela negoziaketa prozesuaren beharjarekin, eta egiazko ziklo politiko baten beharjarekin, baina Pariseren gandik nolabait ere keinu gehiagoren beharja aldarrikatuz. Alderdi politiko gehienek bat egin dute adierazpen horrekin, baina Korsika liberak adibidez ez, diolako nolabait ere akordio hori ez dela nahiko ambiziotsua edo, eta beraiek sortu nahi dituztela egiazko elkarrizketa politiko baterako baldintzak. Eta gero, bigarren gauza da, hortan gazte erakundeak duten presentzia edo, horiek galdegin diete hautetsiei berehala eteteko Pariserekiko negoziazioak, ikusten dutelako azkenean etorri den erabakia Pierre Alexandriren inguruan ez dela aitzinamendu baten zentzuan, eta joan orain ikusi beharko da ze ematen duen. Elkarrizketaren aldekoekin eta horiek etetearen aldekoekin batera, aipatu duzen bezala ikusiko da, datozen aste eta hilabeteetan zen norabide hartzen duen auzi honek. Eskerrik asko gaurkoan izategatik, Oiana Teiseire. Mila esker zuei.
Eta eguneko beste lerroburu bat, Norvegiako Statkraft enpresak eta Azpeitiko udalak atzo eman zituzten herritarren aurrean 2 proiektu eolikoen gaineko azalpenak, ia goraino beteta zegoen Azpeitiko sarea antzokian egin zuten bilkura eztabaidatsu batean. Azpeitiko alkate Nagore Alkortak positibotzat baloratu du atzoko informazio bilera, haren arabera bilera prozesu oso luze baten hasiera besterik ez bada ere. Alkortak nabarmendu du bere udaltaldea ez dela itxu-itxuan proiektuaren alde jartzen ari, eta jakinarazi du askotariko aldeak aztertzen ari direla. Hala horrela, azpimarratu du, kalteak onurak baino handiagoak badira, atzera joko dutela. Galdera asko eta ugariak, ikusmina agerikoa, 3 orduz egon ziren atzo Azpeitian, Soreaso antzokian Statkraftek eskualdean eraiki asmo duen proiektuaren inguruan. PSP proiektu eolikoaz galdetu zuten 100 herritarrek herri batzarrean. 2027an abian nahiko luken Statkraft enpresan Norvegiarraren eskutik etorri dira azalpenak, Azpeitiko udalak babestuta. Partaidetza partekatzeko asmoa adierazi du Statkraftek, energia herritarren artean sozializatu eta beraz argindarra merkeago eskuratzeko. Horrez gain enpresaren arabera 130 lanpostu ere sortuko lirateke. Prozesua baina hastapen unean dago aurre balozio unean eta beraz ez dago ezer erabakita Azpeitiko alkatearen esanetan. Honek ez du ezan nahi guk udal gobernu bezala itxu-itxun egitasmo honen alde azaltzeganik. Ez du ezan nahi ez ere udaletxie eta enpresa berdineganik. Ezan nahi duna da eredu berri batako aukera bat eolikela. Dena den Nagore Alkorta alkateak azpimarratu du ezer ez egitea ez dela aukera. Aztertzeko moduko proiektua da Alkortaren iritziz, adierazgarria baita energia sozializatzeko eta komunitate energetiko sortzeko asmoa adierazi izana Norvegiarrek. Hala eta guztiz ere ikerketa sakonak egin beharko dira, dagoeneko hasi dira hegaztien kasua aztertzen. Testuinguru horretan hainbat herritar protestak aritu ziren ia 3 orduko gardentasun ariketa planteatu zen herri batzarrean. Besteak beste proiektuaren atzean zeinen interesak dauden mahai gaineratu zuten edota sortuko den argindarra zenbatekoa izango den. Naturan proiektu honek izango duen eraginaz ere kezka agertu zuten. Udalak argi utzi nahi izan du kalteak onurak baino handiagoak baldin badira atzera botako duela proiektua. Baina oro har herri batzarraren balorazio positiboa egin du. Balorazio positibo bat egiten dut, Soreasuko antzokile bete indalako, hori nahi genunez, herritarrak, pentsakera ezberdineko herritarrak bertan biltzie, ikusi dugu baita ere, herrien iritzi ezberdinik gaudela, gure helburu zen transparentzia ariketa bat egitea eta uste dugu helburu hori lortu dugu. Oraingoz dena irekita dago eta proiektuaren arduradunek argi utzi dute proiektuak aurrera egingo balu momentuz ez dagoela erabakita ez da izerroten neurria ere. Baina herritar batzuek kezkaz ikusten dute mendietan parke eoliko horiek eraikitzea eta proiektu horien aurkako plataformak eratu dira. 10 gizarte taldek mendi martxa antolatu dute gaurkoan Bergaran Gipuzkoako parke eolikoak geldiaraztea eskatzeko Gipuzkoako mendiak azke plataforma herrikoiak deituta. Eolikoen aferaren erdian asteazken honetan Gipuzkoako mendiak azke lelopean agerraldi kolektibo egin dute Elosun Bergara eta Azkoitia artean dagoen Bergarako auzoan. Gipuzkoako mendiak azke plataformaren baitan hainbat eragile elkartu dira, Gipuzkoako mendiak babesteko eta aurkeztu diren proiektu eolikoak gerarazteko. Eragile bakoitzak goizan goiztik euren herrietatik abeatu den mendi martxari ekin dio, eguerdian denek batera agerraldi publiko egiteko. Elosun bokadutxa egiteko aukera ere izan dute. Mendi eta ganadu feria entzutetxoa egin izan dute urteetan Elosun urriaren 12an, baina aurten ez dute egin eta desagertzar da. Honako taldeak dira gaurko ekimenaren deitzaile. Azkoitiko Oletan ere ez, Azpeitiko eta Zestoako Sainu bizirik, Bergarako Elgoibarko eta Soraluzeko Karakate bizirik, Urretxu Zumarragako Urretxu Zumarraga bizi eta azkenik Zizurkilgo eta Usurbilgo Andatza Ezkeltzu bizirik. Plataformek helburu jakin badute, bertako mendietako ondare naturala, arkeologikoa, geologikoa, historikoa, paisagistekoa eta espirituala babestea. Zein inguruetako baserrietako eta herrietako biztanleak, haien bizitokia, haien osasuna eta jardun ekonomikoa, bereziki nekazaritza jarduerari lotutakoa, defendatzea. Ildo horretan elkarlanean hasi dira Gipuzkoako zenbait plataforma. Gipuzkoako mendiak azke plataformako kide bat dugu pantaiaren beste alboan, Joseba Zuza eta da bera. Eguerdion, Joseba. Eguerdion.
Aipatu dugu gaurko martxa eta agerraldia antolatu duzuela. Hain zuzen ere, zein da zuen iritzia proiektu eolikon inguruan, eta zehazki Statkraft konpainia norvegiar honek proposatutakoaren aurrean? Guk proiektu eolikoen kontra ez gare. Azkenengo Glasgowko klima gailurrean esan zan, energia berriztagarria beharrezkoa ziela. Baina beti bioaniztasuna izanez bermatuta izan da. Bioaniztasuna izango da bioreparazioaren egintza. Orduan, guk esaten duguna da, hemen lanak ez dira Gasteizko gobernuak ez dau landu energia berriztagarrien lurralde plan sektorioa. Orduan, hori zer da? Hori da, arau batzuk lurraldaren planamendu bat izan, ikusi gure behar zintuen gure baliabideak eta kalkin gurupenak ekiditzeko. Eta hori da eskatzen dugu. Beraz, esan daiteke kokalekuari eta lurraldetasunari ematen diozuela lehentasuna, nola uztartu daiteke energia berriztagarrien beharrarekin? Begira, alde batetik planamendua, eta planamendua berakin gauza die, pena zenbat zorgailu eta hainbat ingurumen kartiak, baina hortaz aparte eskatzen dugu planamendu integral bat. Eta gero funtzean euki bioaniztasuna bermatuta egon behar dela. Guri bukatu egon ginen aspektin eta gu ikusten genuen multinazional bat txaltzen bete proiektua. Proiektuak gu sortu behar ditugu, beharrezkoa die, gu sortu behar ditugu gure irizpideekin beharrak atzeko. Joseba Zuzaeta, Gipuzkoako Mendiak Azke plataformako kidea, eskerrik asko, gaurkoan gurean izateagatik eta zuen ikuspuntua gurera ekartzegatik. Zuei. Eta kulturan lorrean, pandemia horreko azoka berreskuratuko du Durangok, eta online dendari ere eutxiko dio Gerediaga elkarteak. Ruben Ramos sortzaileak egin du aurtengo kartela, eta estanda izan du ardatz. Durangoko azokak estanda egingo du abenduaren 7tik 11. Posi gatoz. 2 urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. 57. edizioan Euskal Sortzaileen plazak bere unibertsoa berreskuratuko du. Horrez gain online dendari eutziko dio. Euskal kulturaren estanda. Sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte irango duen estanda. Euskal Herriko otzoko guztitako lagunek estanda egiteko plaza izango da gainera. Kulturarena, kulturzaleena eta danak Euskal Herriko txoko guztizetatik estanda bat emotea eta danok gogotzu etortzea Durangora disfrutatzera. Erakusmaien izen ematea itzita dago eta momentuz ez dute datu zehatzik eman. Hori bai, espero dute pandemien aurreko bizitari eta salmenta kopuruetara itzultzea. Izen emateko eta epe ofizial horiek itxita daude, baina orain daude errebizioak, azken inkorporazioak eta orduan benetan azken emaitza kopurua ez dakigu zein den. Guk usaina hartzen dugu edo uste dugu ikusten dugunez, azoka bete-bete bat ikusiko dugu. Egoera zail batetik estanda egiteko momentua da eta zehazki estanda ardatzi izan du alaber Ruben Ramos diseinatzaileak kartela sortzerako orduan. Zailin txiko baten zailo logari, bai da hori denok ezagutzen duguna da, ez? Eta aurretik jarri dugu izartxo hori, estanda hori irakur dadin. Disiplina askotariko sortzaileek euren proposamenak bidal ditzakete gainera programan parte hartzeko. Landako gunea erakusmaiz beteta egongo da, eta horrez gain etetik ere erosketak egiteko aukera egongo da abenduaren 7tik 10.
Landako kateak itzi ondoren ere hainbat liburu dendetan jarriko dute Zunon han da egitaraua. Ohiko martxara itzuliko da azoka edukira mugatu barik, gertukoa eta herritarren ilusioa eta irrika erraz ikusteko modukoa. Eta kulturarekin jarraitzeko, kultur proposamenak ekarriko dizkigu beste behin Irati Agirre-Azkuenaga aktoreak eta kultura dituak. Eguerdion, Irati? Eguerdion, Leire. Bueno, bihartik bertatik hasita, Bilbon bad jaialdia, dantza eta teatro jaialdia, ezta? Hori da, bai, Bilboko antzerki eta dantza garaikidearen jaialdia hasiera emango zaio, bihartik aurrera, Metro Kuadroka sormen laborategiaren lan berriarekin hain zuzen ere, lan berri honen aurre estreinaldiarekin emango zaio hasiera. Zeo zertan dabil, baina ez dakiz zertan, horrela du izena antzeslan honek, Oier Gillanek eta Marina Suarezek zuzendua eta Edurne Azkaratek, Maitea Izpuruk eta Javier Barandiaranek antzestutako euskarazko antzerki performatiboko ikuskizunen sailean kokatu daitekeen. Hau eta bihar, eupingo du ikusteko aukera, La Fundición aretoan, hemen Bilbon deustun, arratsaldeko 7:00. Horrez gain, beste 21 ikuskizun ere eskainiko ditu bat antzerki eta antzerki garaikide eta dantza garaikidearen festival honek Bilbon, bertakoak zein kanpokoak edo nazioartekoak diren konpainien eskutik. Baita ere, azkenengo egunean, hau da, urriaren 23an, horrelako amaiera ekitaldi bat egingo dute, Aves Migratorias Madrileko konpainiaren elagila ikuskizun entzutetsuarekin. Baina gure agendetan apuntatzeko modukoak izango ditugu bihar esan bezala zeo zertan dabil, baina ez daki zertan, Metro Kuadroka sormen laborategiarena, La Fundición aretan egingo dena, larun batean Platea, Tripak kolektiboarena, Arrobia aretoan, Otsarkoagan dagoen aretoan, eta datorren asteazkenean areto berean izango dugu Itziar Maneroren memoria. Bonuak eta sarrera dagoeneko salgai daude jaialdiaren webgunean eta beraz, udazkenean ere Bilbon kulturaz gozatzeko aukera. Horixe alde batetik eta beste hitzordu bat, honako hau hilabetearen amaierarako urriaren 20tik 23 Lekeition 45. Euskal Zine Bilera ospatuko baita. Hori da, bai, 45 urte beteko ditu aurten Lekeition ospatzen den Euskal Zine Bilerak, eta datorren ostegunetik aurrera izango dugu, lanak bertan ikusteko eta gozatzeko aukera. Gainera, azpimarratu beharra dago, Hego Euskal Herrian berez euskara hutsez egiten den zine bilera bakarra dela hau, Lekeition egiten dena, eta euren helburua beti izan da, euskarazko zinema sortu, partekatu eta nolabait euskal zinemagintzarekin sareak sortzea. Horregaitik, amateur eta profesionalen arteko harremanak bideratzen saiatzen dira, eta baita ere jakina herritarrentzako eta herritik kanpo doazen ikuskizunak ikustera doazen eta zinemako pantailetan horrelako euskarazko proposamen berriak ikustera doazen herritarrei baita ere zuzendutako festivala. Horrez gainera ezaguna da Kameratoia izeneko ralia, euskarazko ikusentzunezkoen ralia, 18. edizioa du aurtengoa, topaguneak ere laguntzen duen jaialdiaren barneko lehiaketa da hau, eta aurten Paul Urkijo zuzendaria izango du gidari Kameratoiak, eta gainera Urkijo berak parte hartzaileei doako gidoilaritza ikastaro labur bat emango die. Eta horrez gain, hau da, Kameratoiaz eta gain, datorren ostegunetik aurrera, datorren osteguneko arratsaldeko 7:00 aurrera, lehiaketa honetan, zine bilera honetan, lehiaketarako hautatu dituzten lanak emango dira Lekeiteko zineman, eta, ostegunetik hasita eta ostiralean adibidez, Guillermo Ordazen noiz utziko dio euria egiteari, edo Leire Egainaren erlojupekoa ikusteko aukera izango dugu, baina gero baita ere larun batean, Aitzol Zaratzagaren Lanbroa, Mikel Losa protagonista duena, Maider Oleagaren Irritz baita ere, edo David Pérez Zainudoren Batioz. Beraz, Lekeitiora aurreatzeko aukera bauzue, seguro gauza interesgarria topatuko dituzuela. Eta Lekeitiotik Nafarroara goaz, bertako antzerki eskolan, euskarazko antzerki zikloak izango direlako ere.
Hori da, bai, justo asteazkenean, hau da, datorren asteazkenean, hilaren 19an, azaroaren 2an eta 23an izango ditugu Euskarazko Antzezlanak ikusteko aukera, aldezarrean, Iruñako aldezarrean kokatutako Nafarroko antzerki eskolan, eta Oier Zúñigak emango dio hasiera. Oier Zúñiga izango da lehenengo saioaren protagonista, besteak beste aterdramaren esaldi urdinan gehiago ezagutu genuen aktorea, eta Heresia lan aurkeztuko du berak. Eta zer da Heresia? Bertan, lan honetan Zúñigak ekintza eszenikoa dolu herrito kolektiboarekin lotu nahi izan du, bere amaren heriotzagatik. Eta dolu alantzea, iruditzen zaion, garrantzitsua edo dolu alantzea helburu duen lana proposatzen du. Galera baten aurrean, dauden gizarte errituei heltzen die, eta komunitatean heriotzak baita ere zer suposatzen duen kolektiboki. Horrez gain, ostean, azaroaren 2an Trapu Zikinak antzezlan ikusteko aukera izango dugu, Lore More konpainiak eskainita, eta kasu honetan Euskal Herriko arropa ikustegiei buruzko sormen kolektiboa da. Trapu Zikinak etxean garbitzen direla dioen esaera zarrori buelta emanez edo kontra eginez. Omenaldia egiten dira zuzen ere, azken joan den mende erdialdera arte, haien eskuekin igurtziz, familia osoaren arropak eta orbanak kentzen zituzten emakumen lan horri. Eta bukatzeko Boga-Boga konpainiak behi jaz antzeslana eskainiko du edo antzestuko du. Eta kasu honetan, tratu txarrak izpide izango ditu lanak edo tratu txarrak jorratzen saiatuko da, baina poesiatik abiatuta, nolabaiteko poesiatik, eta absurdotik baita ere, absurdo antzerkitik gertu dagoen lana eskainiko dute. Beraz, beldurretan, sentimenduetan eta intimitatean murgiltzea proposatzen dizkiguten antzeslanak, Euskarazko antzerki ziklo honetan, Iruñeko udalak eta Nafarroko antzerki eskolak elkarlanean eskaintzen dituzten antzerki zikloak. Hiru proposamen interesgarri hauekin geldituko gara, Irati. Eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Eskerrik asko zeuei, agur. Eta tarte baten ostean, itzuliko gara, egunero legez, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gaurkoan, Analena Altuna ongi etorri errefuxiatuak taldeko kidea izango dugu gurean, orain arte. Arratsaldeon, zuekin, okimoki.
Egunero legez, eguneko elkarrizketari ateirikiko diogu. Horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ana Elena Altuna, ongi etorri refuxiatuak taldeko kidea da bera, eguerdion. Eguerdion. Urriaren 12 dugu gaurkoa, esan nahi historiko, politiko eta kultural beteriko eguna. Ongi etorri refuxiatuentzat edo zuretzat zer da eguna, zer esan nahi du? Pixkat simbolikoki ez errealitatean, gaur egungo migrazio eta migranteen egoeraren hasiera. Gaur egun dagoen munduan, dagoen migrazioi buruzko politikak eta horren, ez dut nahi arazo hitza aipatzea, horren hasieran. Kolonizazioarekin guztiz lotutako egun bat, badirudiagen aspaldiko kontu batez ari garela kolonizazioa hitz egiterakoan, agian neokolonialismoa hitz egin daiteke gaur egun. Kolonialismoa eta neokolonialismoa, kolonialismo zuzenean, eta gaur egun gara zibaritagoak, zinikoagoak, neokolonialismoan, por lo visto, definizioan dago herrialde batzuk doazela zuzenean beste batzuengana han fizikoki inposatzera dana, kultura, inposatzera gauza batzuk eta eramatera aberastasunak. Gaur egun ez, gaur egun da a la distantzia, ez goaz zuzenean ara, baina jarraitzen dugu esplotazio zuzenarekin. Horrekin lotuta ez, askotan hegoalde globala hitz egiterakoan kontzeptu bat erabiltzen da, txarto erabilita, herrialde pobreak ez, esaten hori da, baina pobreak oterik dira izatez. Pobreak izango bazien, leire, paketan utziko genituzke. Ke ba, horreatik goaz, esaten dut horreatik, ze hori, izan duzu hegoalde globala eta beste gu gaude momentu honetan, iparralde ez global horretan, iparralde dominante horretan. Orduan, baldin bagoaz, precisamente da, pobreak ez direlako. Bertako aberastasunaren bilagoaz. Eta gainera gaur egun aberastasun hori izan alda produktu fisikoa, ero naturasko produktu bat zuzenean, ero ere punto estrategikoa izatea gaur egungo politikako bidean. Lehen ere hori gertatzen zen, adibidez, gaur egun Gibraltar, ero Ceuta eta Melilla ez zuten izango inolako interes estrategikorik. Baina adibidez, Afganistaneko gaur egungo interesa da hori, ez bakarrikan dagoena, baizik eta nun dagoen kokatuta. Aipatu duzu, honek lotura zuzena duela migrazioarekin, bizitza hobe bat bilatzeko prozesu horrekin, eta bide horretan dagoeneko milioika dira, bizia galdu dutenak, hemen hurbil, Bidasoa ibaian dugu lekuko bat, ezta? Bai, Bidasoa ibaian ja daramagu oraingotan dan 10 pertsona hil dira. Beste historiako beste momento baten, 60. hamarkadan ere, bertan izan zen beste ostopo fronterizo, ez dut izango mugak, ze mugak dira ostopoak, bertan ere jente asko hil zen. Hori kontatzen dute ja Irungo jentea, baina bai, gaur egun ere, hor daukagu Euskal Herrian, hor daukagu muga bat, eta ez ahaztu hementxe Zierbanan daukagula beste bat. Bidasoa hain zuzen ere kantu bilakatu du Willis Drummond taldeak, eta hain zuzen ere muga hori, edo ibaiak markatzen duen muga hori, aipatu duzun bezala dagoeneko 10 bat lagun bizia galdu duten muga horretan, eta migrazio politikari buruzko kanta da, entzungo dugu zati bat.
Hortxe Willis Drummonden Bidasoa kanta berri hori, entzuzen ere, Bidaso ibaian hildakoen omenez egindako hori, eta hildo horretan ez, hainbatetan ikusi ditugu Inigo Urkullu lehendakaria, baita ere iparraldeko mankomunitateko lehendakaria den Etxegarai, adierazi zamituta daudela ez, gertakari hauen aurrean, azken aldian ere aipatu dute ez, pandemiagatik itxi diren muga horiek zabaldu behar direla, zein iritzi duzu? Ez dutela egia esaten. Bueno, igual esaten dute egia, baina desde luego ez dute egiten hori konpontzeko ahal duten guztia. Ikusi, lehenengo esan nahi dut, muga hori, fisikoa, Bidasoa ibaia, denontza da ibaia. Baina bestela momentu honetan muga oztopo hori selektiboa da. Gaur egungo muga guztiak. Zuretzat eta niretzat ez dira, ez daukagu inolako arazorik. Eta gero, ikusi, Euskal Herria tokatzen da gaur egungo migrazio bide batean, hor azkenengo etaparen zatitxoa, ez? Jente asko Afrikatik datozena, ez Hego Ameriketatik, batez ere Afrikatik datozenak, gaur egungo ruta, Kanaria, Estatua, Peninsula, Euskal Herria, Frantzia aldera, Alemania aldera, batez ere, nahi dutelako ara jun, familiarrak, hori dalako bere helburua. Euskal Herri osoan, Ego Euskal Herri osoan, babes punto bakarra da Irungo aterpetxea. Bilbora llegatzen dira, asko eta asko, komunikazio bideak eta autobusak eta direla, Bilbon ez dago ezer pertsona horrei babes tokitxo bat, babes egun batzuk prestatuta, adibidez. Orduan, amilduta, egin alduguna. Ze egon aldira, hemen dauzkagun errekursoekin eta jenteari harrera egoki bat egin aldiago, eta gero jarraituko dute bidea. Horrelako gertakarien atzean ez, eskatzen duzuena da behin eta berriro bide seguruak izatea ez? Bide seguruak ez izatearen langa bat izango litzateke. Guk eskatzen duguna, ongi etorritik, eskatzen duguna da eskubidea bai migratzeko eta bai migratzeko beharra ez izatea. Osea, guazen gaur kolonialismo, neokolonialismoa hitzak aipatzerakoan, guazen pakean uzten herrialdeak, egiten diren interbentzioak egin ezkero, ez izatea bakarrik helburu kapitalista, dana atrapatzeko helburu hori, ez? Utzi dezagun herrialdeei pakean eta garatzen. Eskubidea bai migratzeko eta bai ez migratzeko, ez dakit ulertzen da. Bai, migrazioaren kausetara erreparatu behar dela. Hori da, eta hor badaukagu zerrikusi. Eta gero noski, migratzea aukeratzen dutenak, aukeratu, erabakitzen dutenak, edozein arrazoiengatik, ez dut hitz egiten turismoari buruz, mesedez, bide seguruak, behintzat zuretzat eta niretzat daudenak. Eta bide seguro horietan, Europak zerikusi haundia dauka. Osea, orain Bruselasen egon gera, ondo ezagutu dugu bertatik, adibidez, Agencia Europea de Seguridad, lehen fronteras exteriores, gara berriro esaten dut, zinikoak hasta... Ez dago inolako asmoik bide horrek hobetzeko, estrangeria legeak, harrera legeak bihurtzeko, migrazio politika guztiak dira oztopoak betetzeko bideak. Eta fronterak eta externalizatzeko, osea, kendu gure begi aurretik ez duguna ikusi nahi, eta arutzago eraman, baina ez asuntua konpontzeko. Eta noski, politika horretan daude inbertsio ekonomiko astronomikoak. Diru hori, gure diru horrek, beste modu baten, beste helburu batekin, edo beste ikuspegi batekin erabili eskero,
Ni pentsatzen dut merkeagoa izango zala eta desde luego jente askoz gutxiago hilko zan bideetan. Izan ere Europan bertan, badira 10 bat harresi eraiki direnak, ez? Eta azken bat ere eraikitzen ari da egunotan, Finlandian, Errusiako mugarekin, ezta? Bai, baina esaten dut, hemen Zierbanan ere segitu antzun, egun batetik bestera, gainera da modelo berdina, ez? Osa, danak, iparraldeko herrialde guztientzat formula da, naiz eta formula horren ondorioak ezagutu, da hori hormak eraikitzea. Bai daukagu, nik nire 65 urte dauzkat, eta nire bizitzan pentsatzen dut bat desegite ikusi dudala, ez dakit, horma bat apurtzea, testigo izan naizela, eta da Berlingoa. Que nos encanta, todos goaz, argazkiak egin, la piedra del muro de Berlín, ez da gizar. Hortik aurrera, danak izan dira, eraikitzea bere komponente guztiekin, komponente elektroniko, orain ere... Eta militarizazioa. Noski baiez, baina militarizazioa gainera, bai, herrialde bakoitzaren militarrekin, baina lehen aipatu dudan agentzia horrek, orain, badauzka bere langile propioak, bere polizia propioa, extra herrialdetakoak. Eta momento baten, Europako edozein herrialdetan daukateia eskubidea 3 egunetan intervenitzeko. Osea, dago hor, ez da despilfarro ekonomikoa, oso ondo pentsatuta, da inbertsio ekonomikoa horren inguruan. Enalaz ala seguridad. Orduan, klaro, hitz hori erabiltzerakoan, klaro, segurtasuna, noski. Politika konkretu batzuei men egiten dien erantzuna da hori, ez? Bai. Politikak, beldurraren politikak, kapitalismoaren politikak, zer da importantea gure gizartean, bada pertsonak baino produktua da importanteagoa. Beldurra hastea eta gero beldur horren ondorioz sortu lasai segurtasunerako neurriak. Gezurra dirudi, baina ez da kasualidadea. Dana dago oso ondo planifikatuta, benetan. Egon geranean berriro esaten dut Bruselasen parlamentoaren aurrean, gero Komision Europearen aurrean, gero Fronteseko zelan eraikina, oso txikisa, bere izenaren ez du ipintzen, beldurra sartzen zaizu, benetan, benetako beldurra. Segurtasuna, desde luego, ez dutzu emoten. Hori bai, dana legala, Dana da legala. Esaten dut, dana legearen barruan. Dana. Bueno, dana ez dakit legezkanpokoak direlako, ez? Beroan egiten diren itzulketa horiek eta egiten direlako. Baina, es una cosa sin más, ez? Como jenteari utzi itxasoan hiltzen. Osa, hori noiz gu gainera Euskal Herrian itxasoa daukagu ondoan. Osa, nola utzi pertsona bat itxasoan uretan utzi hiltzen ez lagundu? Hori gaur egun legala da. Migranteekin eta, zu zaude hemen, hau da herrialde honetako zona, barkua dago hemen, ezin ditute, ondoratzen direla hemen, eta hori lege barruan dago, nik pentsatu pixkat, ez dakit? Eskubide unibertsalak edo oinarrizko eskubideak ez dira denontzat. Ez, eta oso erreza da hori esatea guretzat direnean. Normalizatzen ari gara egoera hori, hainbat eta hainbat pertsonak bizitza galtzea, migrazioaren bitarte horretan. Hori ere kolonialismoa da, segun ze persona arrazakeria da, segun ze persona diren, ez? Oso ondo ikusi dugu duela hilabete batzuk, ez? Ama bat negarrez bere umetxoarekin, amaren negarrak ni ama naiz ere eta danak dira berdinak. Baina ematen diguten irudia, ama rubia bat umetxoarekin, maletakin, bere herritik irtetzen.
ero ama beltzaran bat bere umetxoarekin pateran, ¿por qué viene? Eta bestea, guazen laguntzera, ez? Ez to nahi aipatzea, baina, bueno, oso ondo ikusi da gure politikak, Europako politikak, nahi dutenean, nahi dugunean, izan aldirela beste modu batekoak. Eta Ukrainiaren kasuan ikusi dugu argi eta garbi. Orduan, guk eskatzen duguna, posible da, gu ez gaudez, eskatzen ari genana ez da ezinezkoa. Orduan, mesedez, gure jefe guztia, gure politiko guztia, guazen egitera egin behar dena, ez? Ahal duzuena egin gainera. Migrazio politikaz hitz egiterakoan ez, badira asko, heltzen direnak, era modu batera edo bestera ez, baina heltzen direnak, baina bertan, batupo egiten dute atxikitze zentroekin, CIE direlako horiekin ere ez, zer dira zentro hauek, zertarako balio dute, eta zer nolako eskubide urraketak ematen dira bertan? Zer dira CIEak, erderaz dira Centro de Internamiento de Extranjeros. Badira beldurra sartzeko zentroak, izatez ez dira ere legalak. Osa, konparatzen badegu CIE bat ero kartzelan egotea ez da ona, baina bintzat kartzelan dagoen jentea, kartzelak dauzka arau batzuk, kartzelan daude funtzionarioak, daude poliziak ere, baina funtzionarioak. Ez, CIEak ez. CIEak ez daukate kontrol zibila, bueno, dago epaile bat hor de kontrol del CIE, baina bestela poliziak daude barruan, eta ez dago araututa. Izatez, CIEtan dago jentea arazo administratiboagatik, paperak ez izateagatik. Ez lapurketak, ez inolako beste, bere delitoa, esaten dugu, hori hemen ipintzen duena, inorrez da ilegala, praktikan bai. Ui? Baina, bai, esan. Ez, ilegala izango bazen kartzelan egongo ziren. Ez daude kartzelan inorrez delako ilegala. Da falta administratibo bat da, boke karneta gabe egidatu tarduan ziera. Euskal Herrian daukagun bat Hendaian. Baina peninsulako, estatu mailan, hemen hartzen duten jentea eramaten dute batez ere alutxera, Madrilera ero Barcelonara. 7 daude estatu espainolean. Eta paperaren gainean behintzat egun gutxi igaro beharko lukete hor, gero deportatuak izateko, baina praktikan gero... 60 egun aldira hor. Eta 60 egun horietan ez badira izan deportatuak, kaleratu behar dituzte, baina jarraitzen dute bere espulsio agiriarekin. 60 egun horretan, kanporatzen badituzte, modu ilegalean, ez epailearen baimenarekin, ez abogatuarekin, orduan, se siente, esaten dut, kanporatuta zagoz, zure etxean zagoz, ero auskalo nora kanporatzen dutzuen, batzuek, eramaten dituzte bere herrialdera, eta bestela, inguruko herri batera onartzen dituena. Eta, gero gauzak ez badira ondo egin, hasi alzera rekursoak egiten, eta, hori, hemen, 60 egun. Bruselasen, Belgikan ikusi dugu, 5 hilabete egon aldirela. Eta egon ginenean, orain bidai horretan, egon ginean Liejan, CIE baten Centros de Retención de Extranjeros diraan, baina berdin, eta han ere daude aktivista batzuk, astero, duela ja 20 urte, astero doazela ara kanpora, eskilara batekin eta altaboz batekin, eta entzuten zaie, kaixo esan, eta entzuten dira barruko jentearen eskaerak eta... Eta harrera politikarekin ere hitz egiterakoan ez, aipatu behar dira, Europan zehar adibidez, dauden errefuxiatu gune horiek, 2015ko Siriako gerraren ostean, heldu zirenei harrera egiteko prozesu bat abiatzeko prest baldin bazegoen, baina oraindik ere asko eta asko bertan jarraitzen dute, bertan bizi dira. Bizi behar. Ezke, benetan, gera berriro esaten dut, moldatzen ditugu legeak, gure erara, ez dakit gure erara, ez dakit ze interesekin. Orduan, Siriako gerra jarraitzen du. Baina,
Orduan, zer egin dugu Europatik? Trato bat, lehenengo oso trato ekonomiko potente bat, Turkiarekin, han egiteko lan hori jentea oztopatzeko. Eta Grezian, berdin, han jarraitzen du jentea, ezin urten dauka. Moldatu dugu orain, errefugio, suposatzen da, horrek bai gainera gerratik datoz, asilo eta refugio legea moldatu genuen, esaten dut Europa. Orduan, momento horretatik aurrera, Europara datorren edozein pertsona eta Europara llegatzean asiloro eskatu nahi badu, eskatu behar du Europara iristen denean, iristen den lehenengo herrialdean. Grezia, Italia, ero Estatu Espainolean. Eta ez, adibidez, igual hori, familia daukate Alemanian, hortxe daude ataskauta. Ongi etorritik, batez Arabako taldetik, ari dira eta ari gara pixkat astindu bat emoten Grezian ataskatuta, baina pertsonetaz gaude. Urraren politika eraiki dela, edabide batzuetatik, diskurtso batzuetatik, geroz eta ostenago entzuten direnak, gainera, aurre iritziak ere daude horien atzean, beraz, gizarte inklusibo edo antiarrazista bat osatzeko, eratzeko, zein izango litzateke gakoa? Bizitza osoan izan dena. Berriro esango dut, horre Bruselasen ezagutu genuen Eleiza bat, oso Eleiza berezia, orain, naiz eta Eleiza izan da solidaritate gunea, Eleiza horretan urtebeteko entzierroa egin zuten papergabeko migrante urtebete egon zianan barruan, Eleiza horretan gaur egun ez dian mesak eta horrela emoten, dago horrelako mai bat, maila handi bat, beti pres, jentearentzat, eta dago gelatxo bat gainera refugiatu sirioak eta zabaldutakoa, eta deitzen da la regla de oro, urrezko araua, eta inbeste hizkuntzetan dago, eta da nahi izan beste ontzat, zuretzat nahi duzuna. Hori da, ez da besteik. Mezu horrekin, amaituko dugu gaurko elkarrizketan, Alen Altuna ongitorri refusiatuak taldeko kidea, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara etortzegatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko salasailarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitz Argandoña eta Jon Ansa, orain arte.
Galdutako lurrak arrastaka dakartzat, galdutako lorantzak, zauriak eta arantzak, oinazeak oinaze, dantzan ari naiz dantzan. Eta gure lege solasaldiari helduko diogu. Horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Jon Ansa ere gurekin, eguerdion. Egunon. Bueno, urriaren 12, gaurko eguna, jaieguna Espainiar Estatuan, Hispanitatearen eguna edo arrazaren eguna bezala ezaguna dena, aldarrikapen eguna ere, hainbat eta hainbat tokitan kolonialismoarekin lotuta eta baita ere Guardia Zibilaren gorazarrearekin lotuta egun honetan egiten denarekin, zuentzako zein esan nahi du egun honek? Bueno, Guardia Zibilaren eguna esan dezun bezala, ezta? Bai, zer esan nahi du egun honek? Beno, egia da, ohitura esan dudalanik lan egiteko egun honetan, eta bueno, hori aukera izan dut ere, hori egiteko, ze daukazun lan postuaren arabera, jai hartzea beste armederek ez daukazu askotan, ez da, hori ere esan beharra dagoz. Bai, gertakari bat da, baina gertakari horri emantzaion balioa ere importantea, emantzaion errelatoan emantzaion balioa. Egia da, imperio handien garaietan, eta nola sortu diren imperioak, nik uste importantea da kritika hori egitea eta ulertzea, baina egia da ere urriaren 12 asko daudela. Eta urriaren 12 bakarra ez dela Ameriketan gertatu dana, edo Erta Amerikan edo Ameriketan gertatu dana, horrekiko emaran kritika guztia importantea da. Baina nik ere kuriosoa deigarri egiten zen horadibidez mundu anglosajoiak ez duen horrelako autokritikarik inoiz egin, ezta? Bere urriaren 12ak ere eduki dituelako. Edo Afrikan egin dugun sarraski gaur egun oraindik ere bizirik dagoena, ezta? Eta beraz, niretzat urriaren 12aren egun hori bai imperio hispanikoa deitu dena, edo monarkia hispanikoaren imperio zabal hori salatzearekin batera, Enek aprobetxatuko nuke beste imperialismo guztiak ere gaina jartzeko hor daudelako, ez? Alaitz? Bai, nik guztiz ados, nik uste dut azalatzeko eguna. Nik ere gogoratu ditut nire gazteetan, zelan egiten genituen hor formakuntza egunak, borroka egunak, zeiren ez ospatzeko baizik eta alternatiba bat bilatzeko, ez? Eta gero bebain, nik esango nukena da, badagoela jendea hori harrotasunez ospatzen duena, baina gero betikoa, ez? Ordaintzerakoan eta egin behar denean rentakoa, harrotasun hori alde batean usten dut, eta nik uste dut hor markatzen du, ez? Horrek markatzen du harrotasun puntu hori. Beste aldetik, nik esango nukena bebai da, ez dala jaieguna guztionzat, ostalaritzan zer. Askotan, ni lan egin izan dute ostalaritzan, eta ez da jaieguna, hor, ez dagoela. Eta orduan, nik proposatuko nukela da alternatibaren bat, ez? Egun hauek, edo lakoak, hartzen ez ditugunok eukitzeko alternatiba propio bat. Ze bestela jaiegun gutxiago dekogu, eta nik uste dut deskantzatzeko eskubidea aldarrikatu egin beharko dugula. Gurean aipatu dugu, ez da aldarrikapenarako eguna ere badela, esaterako Euskal Herria Bilduk gaur goizean guardian hobeto esan da agerraldia egin du, Arnaldo Otegi koordinatzailearen eskutik, ezer ospatzeko lelopean, ez da, hain zuzen entzungo ditugu Arnaldo Otegiren hitzok. Datorren 12an beste desfile bat egingo dugula, desfile zibiko bat, nun gizon emakumeak egongo dira, gazte eta zarrak, irakasleak, langileak, intelektualak, errebindikatzeko gu ez gerala ez espainolak, ez frantsesak, gu euskalduna garela, eta euskaldun bezala arro gaudela Euskal Herriataz, eta gurea askatasuna dela, gurea berdintasuna dela, gurea elkartasuna dela, gure proiektua ez duala inoren kontra, baizik eta Euskal Herritarren alde doan proiektua dela. Eta esatera, orain oso indartsu dabiltzen fascista guztiei, ez bakarrik keno pasaran, ez gaituztela geldituko. Euskal Herriak bere republika osatuko dula eta Euskal Herriak bere askatasuna lor.
Hortxe Arnaldo Otegiren gaur goizeko hitzak, azaroaren 12 prestatu duten manifestazio horren atariko ere izan dira hitz horiek, eta atzokoarekin lotuta ez, eta Guardia Zibilaren gorazarre egiten zaion eguna dela eta gogoratzekoa ere, Euskal Herria Bilduk berak Loiolako kuartelen aurrean egin zuen elkarretaratze hori, salaketa hori ez, aipatzen Euskal Autonomia Erkidegoan zenolako polizia ratioa dagoen, eta baita ere Loiolako kuartel horiekin zer egin nahi den, beste bate metro gutxira eraiki nahi delako, eta ez, eskatzen duten bezala ez, herritarren esku lur horiek edota gure hori jartzea. Zer iruditzen zaizue? Bai, bueno, hor, pixkat nahazten ditu Euskal Herria Bilduk polizia eta ejerzitoa. Printzipioz, hori ere nik uste pixkat, ulertzen dut diskursoa, ulertzen dut, eta bat etor naiteke, baina egia da, Espainiar ejerzitoak Loiolan daukan kuartela ez dela garai batean zena, eta horrez dago ere indar zerarik. Espainiak berak ere, oraingo aurrekontuetan, sekulako igoera dago defensako aurrekontuan, nola baiten NATOren blokeak eskatuta, eta bar, baina egia da, Espainiar ejerzitoak beran ere utzikeria nahikoa badagoela. Ez da inoiz izan, edo ez dugu ezagutu ejertzitu handi eta indartsu bezala, baina egia da, utzikeria bat ere bazegoela. Ordan, Loiolako kuartelen atzean ere hori ere badago. Eta hor dago terreno bat, noski herritarrena esan beharko lukeena, eta herritarrek erabaki beharko luketena hor zer egin behar dan. Edo oso bat egin behar dan, edo eraikinak aprobetxatu daitezken beste zerbait egiteko. Prozesu bat iriki behar da, parte hartze prozesu bat, eta bar. Baina mugitzea ejerzitoa metro batzuetara edo zera batzuetara, eske Espainiar estatuaren territorioa da, gainera konstituzioak aitortu egiten dio Espainiar ejerzitoari botere hori eta almen hori, eta egongo dira eta egingo dute joaten ez diren arte edo ejerzitori gabeko mundu bat ez dagoen bitarte. Arnaldotegik apatzen zuen, Euskal Errepublika bat behar dela, arrazoi badauka sakonean. Ejerzitoa joatean ebalin badu, ez orube horretatik, bezik orube guztietatik, Euskal Herria bere buru jabetza osoa eduki beharko du, bere territoriarekiko, bestela hor jarraituko dute, ez? Alaitz. Ni guztiz adoz, nire ustez gainera gaur egun ejerzitoa ez deko zentzu handirik, ze gauz hitz egiten guda nuklear bati buruz, eta orduan ejerzitoaren kontuak, nik ez ditut beharrezkoak ikusten, eta gaina inbertsioa orain dela gitzi igo dela, eta hori nik uste dut kezkagarria dela, eta gero, zuko beintatu duzuna nik uste dut, badaudela hainbat toki, utzik daudela edo utzi beharko genukela, eta berrerabiltzeko, ez? Batez ere, zezen plaza hor dekogu, ez? Aurten ikusi da bebai, jendea ez dela joaten, eta da espazio bat, herritarrok erabili alduguna. Dena den eta egun honekin lotuta, Euskal Autonomia Erkidegoan ere izan dira, ez, egun hau, ospatu izan dutenak, esaterako Peperen deialdi baten ondorioz bildu dira, hemen Bizkaian, tartean Carlos Iturgaiz Pepeko burua izan da, Aiara de Horreta lankidea izan da bertan, aurrera, Aiara. Urriak 12 hispanitatearen eguna, jai eguna da Espainiako estatuan. 1492an Kristobal Kolon Amerikara iritzi zela ospatzen da. Hala ere askok ere salatzen dute herri indigenen zarrazkia eta kolonialismoa. Edonola ere gaurko egunean Espainiako indar armatuak goratzeko 11 ekitaldi egiten dira. Tartean hemen Bilbon Guardia Zibilaren La Salve kuartelean ekitaldia egin dute eta bertan Carlos Iturgaiz, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako Alderdi Popularreko presidentea, Raquel González, Bizkaiko PPko presidentea eta Vicente Reyes, Espainiako gobernuaren ordezkari ordea izan dira bertan. Eta Bizkaiko indar armatuen lana goraipatu dute. Bueno, zer esan Alaitz? Sarau bat da, sarau pribatu bat bezala ikusten dut, non herritarrak ez dute parte hartuko hor, eta orduan hori, beraien sarau. Baina, kezkagarriena da, sarau hori gu ordaintzen dugula, eta hori da batez ere ni salatzen dudan. Beraz, tamarez ez da pribatua. Privatizatua dago, baina ez da pribatu. Irakurri dut, Sánchez berandu iritsi dela, ez dakit egia den. Ez dakit horra aserraren badagoen, Madrilen egin duten ekitaldian presidentea, gobernuko presidentea berandu iritsi ote den edo, ez dakit egia den.
Baina, lehen Espainiar imperio epatu dugu, egia da, mende luzetan dekadentzia handi joan izatekotan imperio bat dela, duela gutxi, ja uko egin dio ere, Saharako territorioak kudeatzeari, eta hori ere esan daiteke horren ikusi nahi dugun bentsat, dekadentzia horren beste adierazgarri bat, ez? Bai, eta egun honekin lotuta ere, urterik urtera ikusten ditugu antzeko gauza gertatzen ari direla, esaterako Donostiako Alde Zaharreko taberna batek berriro ere salatu egin du, egun honen atarian berriro ere Euskal Presoen aldeko banderaren, arrano beltzaren bandera, kendu dituztela, eraso fasistatzat hartu dutena, bideo bat ere badago, eta horrelakoak baina eta berriro, gertatzen dira, urterik urte errepikatzen diren gertaerak dira, zein azalpen edo zer trasfondo ikusten diozue horrelako gertakariei? Nik uste dut gaur egun olako gauzak gertatzea, ulertezina dira, ez? Beste garai batean zegoela beste konfrontazio bat, baina gaur egun olako gauzak egitea. Eta gero, ze babesa dagoen horatzetik salatzerakoan, ze erantzuna dagoen instituzioen aldetik, beti dauz kontrasanak, ez? Batzuetan olako gauzak gertatzerakoan, nik uste dut salaketa aurrera doala eta ondorioak dakarren olako ekintzak, eta beste batzuk ez daukate ondoriorik, eta batzuk impunitate puntu hori daukate olako gauzak egiteko. Bai, uste dut impunitatea dela hitza, esan nahi dute, herria tabernaren aurkako erasoa da, erasoak ezautu ditugu 100K, zen nahi 100K, eta libre da biltza, garai batean, Donostiako kaleetan, pistolarekin tirok abiltzen ziren, eta transizio garaian, inkontrolatuak deitzen zirenak, eta orain inkontrolatu horiek, dono dakigu atzean zer dagoen, nor dagoen, zaratik egiten duten, nola terrore hori edatu nahi duten gizarteko sektore batzuen artean, eta ondo aipatu da bezala, impunitate osoa daukaten, ikusiko dugu zenbat ikerketa irekiko diren jakiteko zen dagoen eraso horien aurrean, zero. Bai, eta horrelakoen atarian, horrelakoak gertatzen direnean ere, gogora datorkigu azken asteotan eta azken hilabeteotan ere, bizi izan dugun gorroto diskurtsoen gorakada hori, aurreko asteburuan, ultraeskuinak egindako ekitaldi hori, esan 36ra itzuli nahi ez zutela, abesten eta ospatzen, eta hain zuzen ere datorren urtean, hauteskunde orokorrak izanik, etor daitekeenarekin zer egin, horren aurrean, denbora tarterik alda. Horri hori egiteko. Barkatu, esan barru makara, nik ere itzuli nahiko nuke 36ra, baina estatu kolpe aurreko egoera horretara, nik uste dut hauek beste zerbait esan ez zutela, hauek ez dute 36ra inundik ere itzuli nahi, baizik oso eroso dauden tokian. Bai, nik uste dut hori egorakadat askotan hitz egin dugu hemen, nik uste dut daukagun egoera sortzen du amorrua, eta hobeto kudeatzen dutenak dira olako personaiak. Eta gainera nik uste dut, gero eta gehiago ausartzen dira olako gauzak botatzeko. Niri horrek eskatzen nauz. Gero eta kamiseta gehiago ikusten dituzu lelo fascistekin, hori lehen ezinezkoa zan. Eta impunitate hori daukatenez, inor ez da joango ezer esatera, eta are gutxiago instituzioren bat edo dana alako. Kontuan izan gainera, nola diren kartzeleratzen, erbesteratzen, kanta batzuk eta letra batzuk egiteagatik beste batzuk. Hortxe dago bai mozal legea, ez? Hori da, ordan konparazioa segun eta zer esaten duzun, edo esaten duzunen arabera, erbestera joan martzera edo kartzelara edo sekulako isuna daukazu, edo segun zer esaten duzun, txalo zaparra da. Hemen utziko dugu momentuz gai hau, eguneko beste lerroburu batzuei ere heldu behar dizki diegulako, esaterako ekonomia alorrean, diru-sarrerak bermatzeko errentan aldaketak datozelako, Eusko Jaurlaritzaren eta Elkarrekin Podemos ziuren arteko aurreakordio baten ondorioz, eta besteak beste aldaketak eragingo ditu prestazio eskuratzeko adina jetziko egingo dela, 18 urtera zenbatekoa igoko dela, eta errodantzeko baldintzetan ere aldaketak etorriko direla. Honen ondorioz, esaten dute, zaurgarritasun egoeran dauden pertsona gehiagori lagunduko diola. Ala, ez dakit nola ikusten dituzun aldaketa hauek?
Eskazak, ni uste dut ia astero, dinot gai honi buruz hitz egiten dugunean, beti aipatzen dut gauza bera, nik uste dut eskazak direla eta ez direla denontzat. Nik uste dut hori da lehenengo pausoa, denontzat izan beharko dira hobekuntzak eta horretarako irizpideak malguakoak izan beharko dira. Pentsatu beharko dugu badagoela jende bat ezin duela RGI bat eskatu ez dagoelako enpadronatuta, dauz, egoera oso ezberdinak eta ez dira guztiak kontutan hartzen. Adinaren tarteari dagokionean, zer deritzozu 18 urtera jaistearena? Niri ondo iruditzen zait, baina betikoa zergatik ipintzen da 18 eta 19 eta edo 16. Askotan hitz egiten dugu, ez? Behin hori tabakoaren salmentaren debekoa dela eta batean jartzen dute zenbaki bat, ez dago azalpenik eta ez dakit, jaistearena ados, baina azalpen bat egon beharko da, etxetik, nire uste. Horrelako diru laguntzak jasotzeko eta agerikoa da, ez? Zenolako prozesu burokratiko luzeak egin behar diren, batzuetan zailak ere, ez? Eta laguntza, ez dakit zen punturaino badagoen horiek aurrera eramateko, Jon, zer iruditzen zaizu? Maila horretan, adinarekin adibidez, 16 urterekin lan egin dezakezu, lan kontratu bat eduki dezakezu, horren zerratik ez RGI bat, ez hori izan daiteke galdera bat, ez? Baina egia da, RGIaren gaiarekin, eta hemen EAen Euskal Autonomia Erkidegoan gogoratu behar da, erabaki politiko bat egon zala, RGIa jartzeko, aitzindaria esan zen gara, baina gizarte zibiletik mugimendu handi bat eta eskaera handi bat egon zelako. Ezagik gogoratzen dituzuen orduan egin ziren, gogoratu egian aspaldiko kontuak dira, baina, ekimen legislatiboak, herri oso gaztetxoan entzan, eta parte hartu nuen gauza horietan, eta gero horrek eduki zuen aurrera pauso bat orain. Egia aurrera pauso bat egon badagoela, ez dena nahikoa, eta gian berriro ere, herri mugimendutik eskatu beharko dira ez dela gehiago, baina arazoetako bat beti izan da ere kulturala eta ideologikoa. Pentsatzen dugulako, oraindik, susmopean jartzen dugulako, horrelako laguntza bat eskatzen duen herritarra. Eta horren, berak, alegia, ez du administrazioak interbenitzen egoera batean, baizik, berak egin behar du prozesua, berak egin behar du pausoa, burokrazia pasa behar du. Batzuetan, susmopean ere egon daiteke, ezakit orain nola dagoen, baina bere garaian, etzan nahi errexak galdera asko erantzun behar ziren, eta gero hori malgutu zala, dena esan behar balin bada. Atzera pausoak ere egon ziren bere momentuan, en fin. Azkenean, gertatzen dena da, zuk horrelako diru-laguntza bat eskatzeko, arazo kultural hori gainditu behar dituzuela lehenengo, gero informazio bat eduki behar dituzuela jende askok ez daukana. Ez da baten erresa informazio hori edukitzea. Ez dauka edonork. Eta benetan behar duenak askotan ez daki. Ez dagoelako zirkuito informatiboan sartuta, ez duelako ulertzen benetan, eta hori guztiz normala da, ez? Orduan, 18 urteko persona batek RGI eskatu behar baldin badu, hemen aipatu zuen bezala, beharko da administrazioare proaktiboa izatea, esplikatzea, laguntza eskatzen ere, ezta? Traba burokratiko guzti horiek gainera bat egiten dute, ez, aipatu duzunarekin, ez, zenolako gizartea dugun eta zenolako aurre iritziak ditugun laguntzak jasotzen dituztenen aurrean, ez, edo gizarteak zenolako aurre iritziak dituzten, ez, Bai, gainera hori nik uste dut lotza puntu bat sentitzen duzu olako diru laguntzak eskatzerakoan, ez? Orduan, nik uste dut zailagoa ipintzen da laguntza eskatzearen kontua. Nik uste dut bebai batzutan burokrazia da itzela, jasotzen, dauzkatenak olako diru laguntzak superkontrolatuta dauz. Nik batzutan jendea esaten duenean hori susmoak dauzela, zu komentatu duzuna, ni flipatzen dut, ez dala egia, eta gainera batek lortzen baldin badu, nik benetan hainbeste burokrazia egin ostean merezi du. Dino, txantza bat da, baina benetan nik uste dut burokratikoki oso zaila da, edo nork ezin du egin, eta gero bebai ordekogu arrakala digitala, gero eta burokrazia gehiago egiten da interneten bidez, aplikazioen bidez, eta
ja jende asko gelditzen da olako diru laguntzak jaso gabe irizpidengatik, pues ja, teknologia ipintzen baldin baduzu, akabo. Eta aipatzen duzuena, ez? Ikuskaritzak ere oso zorrotzak direla, baldintzak bete diren edo ez argitzeko, dena den RGI-aren edo, diru laguntza honen aldaketak etorri dira, ez? Marko batean kokatu behar dira, ez hemendik aurrera kokatu behar baita guztia hauteskunde zikloaren baitan, Jon? Bai, kasu honetan ikuste dut Podemos aldugu, EAN, Euskal Autonomia Erkidegoan, kasu honetan tanto politiko bat lortu duela, nahikoa ez izan arren, berri baikor bat eman dezakelako, eta bere proiektu politikoaren erabilera politikoari zentzu bat ere ematen diolako, ez? Gainera, lehiakide izan daiteken beste alderdiren batekiko ere hartzen duelako aurrea, eta horrela ere ulertu behar ditugu. Neurri asko ari dira hartzen, eta uste hemen aurreko bat ere komentatu genuela, gobernuak eta hainbat neurri hartzen hasiko zirela eta hasiko direla datorren krisi sozial, datorren ja hemen dagoen krisi horren aurrean, bai bake soziala ziurtatzeko, baina baita ere momentu batean debakle elektoralak eta ekiditeko, ez da hori nahiko ohikoa izaten da. Nik uste herritarrak egin behar duela momentu hori aprobetxatu, presioa egiteko eta ahalik eta gauza gehien lortzeko, baina gobernuak oro Europan, izan estatalak, lokalak eta neurriak hartzen ari dira, horrelako azoka batean gaude, beti aurrera pausoak eta sozialagoak izateko asmoz, baina nire ustez sakoneko gauzetan gehiegi eragin gabe. Bai, ni guztiz ados, nik uste dute argi dala dekogun sistema ez du balio, behintzat egoera honi aurre egiteko, eta aldatu beharren edo zalantzetan jarri beharren egiten dituztenak dira hori, aurrera pausu txikiak emotea jendea esateratzeko kalera, eta aprobetsatuko dut astelenean goizeko 11etan eliptikatik aterako dela manifestazio bat, pobreziaren kontrako eguna denez, RGI malgutasunaren aldekoa. Nik uste dut oso garrantzitsua dela kaleak hartzea eta batez ere aprobetsatzea hauteskundeak hor daudela eta nik uste dut eta beti esan dut hemen presio soziala da garrantzitsuena. Azkenean boskatzerakoan batzuk ez dute aldatuko beraien boska olako gertakariaren ostean. Aldaketak etortzen baldin badira izango dira jendea aterako delako aldarrikatzera. Itzordu hori ere jasota araitz. Dena den gezadatuko dugu, eguneko beste titularretako bat ere badelako, eta puri-purian dagoen gai bat ere badelako, energia krisiarena, nola aurre egin, zein nolako pausuak eman hemendik aurrera, eta testu inguru horretan, energia berriztagarriek zen nolako testu ingurua, zen nolako lekua izan marko duten gurean ere, noski. Horrekin lotuta eta aipatzekoa duela hilabete bat, Statkraft multinazional Norvegiarrak egindako iragarpen hori, Gipuzkoa eta Araba artean bi proiektu eoliko jartzearena, Araba eta Gipuzkoako mugan bat eta Azpeitian bestea, eta atzokoan Azpeitian bertan alkatearekin batera eta enpresaren ordezkariekin batera proiektuaren nondik norakoak azaldu zituzten, ikusiko dugu. Ez dakite pieza hori daukagun, bien bitartean aipatu bezala, ez da, atzokoan proiektu hori herritarrei azaldu zitzaien, badirudi behintzat, orain arteko ibilbide hori desberdina izaten ari dela, ez? Zer deritzozue? Lehenengo eta behin, suposatzen da proiektu partizipatibo bat sortu zutela edo dana dalakoa, eta nire esperientzia behintzat dira olako proiektuak dira gometzak jartzeko, eta oso biratuta dauz. Atzo badirudi izan zala nahiko tensoa, irakurri dudan arabera, eta gainera jendea ezaguela bat ere adoz, dinot, inposatua izango da. Gainera, bai ekologistak martxak esan zuten hori energia berriztagarrien lurraldearen arloko plana garatu beharko dela, lehenengo eta behin. Nik bai ikusten dudana da, lehen esan dudan moduan ekonomiari buruz hitz egiterakoan,
hemen jarrera aldaketa bat egon beharko dela, ezin dira sortu gauza berri batzuk jarraitzeko kontsumitzen eta produzitzen egiten dugun bezala, hori muga bat egon beharko da. Eta bai, eolikoak ikusten ditugu alternatiba berde bezala, baina bai bere ondorriak ekartzen dituela, ez? Badago zarata, badago biodiversitatearen galera, eta beste aldetik, entzun dudanagatik, dagoela bai proiektu bat jartzeko itsasoan izan alda, olako errotak, baina itsasoan. Guaz okupatzera leku guztiak, ez? Eta nik uste dute sartzen ari garena naturalgune babestuetan olako gauzak egiteko, ez da? Eta nik uste dute hori zaindu behar dugula, eta ezin dugula onartu olako pausoak ematera, ez? Esatea, lehen baso bat zana, orain bihurtuko dugula ez dakizer, beharrezkoa dela. Igual da momentua plantatzeko eta esateko gure bizitzeko era aldatu beharko dugula. Izan ere honekin lotuta, ez? Agian hanka hori falta zaio eztabaidari, energia kontsumoa jaitsi egin behar delaren, ez dakit, batzuk esaten dute, ez? Ala beharrez egin beharko dugun zerbait izango dela, baina horrek noski sistema osoa eraldatzea ekarriko duela, Jon? Bai, azkenean energia krisia deitzen diogu, ez? Baina neuzet bi jatorri nagusi dituela, bat egiturazkoagoa izan daitekeena da, eta industrialtza, kapitalismoa, horrek sortu dituen mundu mailako dinamika guztiak, lehen aipatu dugun kolonialismoarekin ere oso lotuta dagoen kontu bat da, eta beste bada geopolitika, ezta? Geopolitika mailan hartzen diren erabakiak horrek egin duena da, suposatzen zen bide bat, abiatzera omen gindoa zen bide bat, ez naiz oso baikorra izan horrekiko orain arte, hori nolait frenatzea edo ez, ezta. Nik uste etor, zientzialari talde batek, tartean Unai Pascual Euskal Herritarra dagoenak ere, oso txosten eta oso informe interesgarri bat egin du, ezta, eta nola ulertzen dugun lurra eta ingurunea, eta ze balio ematen digun, alegia, erabilera balio hutsa, alegia, natura da, nola bete esateko, gure lurra da, zerbait instrumentala guretzat, etekin bat ateratzeko guretzat, gizakion bizimodu estilo jakin baterako, hori da adirazle bat, baina badaude beste adirazle batzuk, eta bata da, naturak existitze hutxagatik badaukala balio bat bere horretan, helburua dela bere horretan, ezta? Eta horrek personen ongizatean, naturarekin ditugun harremanetan balio handi daukala eta hori dela zera nagusia. Horrek iraultza bat suposatzen du. Ez, hemen aipatu duzuen bezala. Eta nik uste dut, ez gaudela prest gizarte bezala eta sistema bezala momentu honetan iraultza hori egiteko. Gero beste gauza bada, maila lokaletan edo azpeitia batean edo nik ez nintzen egon, tamalez gero ez du denbora eduki, gero sakonean begiratu nahiko dut, ezta? Egia batuen batek zerbait esan zuela, baina egia bilera egin zela. Hori bentsat egin zen, eta hitz egin zuten, ez dakit zehazki, ze terminotan, eta nola hitz egin zuten, baina azalpen batzuk eman ziren, eta ikusiko dugu, denbora eman dizu egun, prozesu deliberatibo horrek ezer ematen du, baina egia da ere, erabaki konkretuak hemen eta orain hartu behar ditugunean, ez dira batzuetan gustatzen zaizkigunak, ezta? Bere garaian egontzan atesatekoaren debatea. Eta nik esaten nuen, ni bizi nintzen, momentu hartan, bizitzako momentu konkretu horretan, atesatekoa jarri zen herri batean. Eta nik esaten nuen, ez da niri gustatzen zen, niri askoz urrunagoa joango nintzatek, pertsonalki. Baina, esaten nuen aurrera pauso bada. Herri horretan oraindik atesatekoak egoten jarraitzen du. Informatzeetan, ez da soluzio ideala, seguro baudela askoz soluzio aurreratuagoak, erradikalagoak eta importanteagoak. Baina erabakiak hartu behar dira hemen eta orain. Eta ez defendatuk erabaki konkretu hori, ez daukadalako tresna nahikorik hori defendatzeko. Baina konsientizak etezen erabakiak hartu behar direla. Ez dakit hau den soluzioa, agian beste soluzio bat da. Baina erabakiak hartu behar dira transizio ikuspegitik. Horregatik da transizio energetiko bat. Ez delako prozesu baten amaiera, baizik da prozesu baten nik esango nuke, ia ez da hasiera, aurre hasiera edo, ezta?
Sortu diren herri plataformekin lotuta, gaurkoan esaterako Gipuzkoako mendiak azke deituta Bergaran martxa bat egin duten, zuzen ere eolikoen proiektu hauek salatzeko eta azpimarratzeko, ez daudela energia berriztagarrien aurka, baina kontuan izan behar dela zin izango den kokalekua, zin izango den inpaktua, gogoratuko dugu izan ere gehienez 205 metroko haizerrotak izango direla, ez da, bai 24.000 etxelentzako elektrizitatea sortzeko gaitasuna izango dutela, baina zenolako inpaktu bizuala izango duen horrek, zenolako inpaktua izango duen horrek ere lurraldean, baina honekin lotuta ere aipatzekoa, esaterako gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan jasotzen dugun energia gehiena kanpotik datore, 90% kanpoan ekoizten da, beraz. Agian gure etxe ondoan ez ditugun nahi parke eoliko horiek beste nonbait izango dira, ez? Arazoa edo, bai, auzia leku aldatzea izango da hori, ez? Bai, nik uste dut gainera oso, ez dakit, kapasitate ona daukagu, ez? Guretzat den gauza bat, oza, etekinak edo onuragarriak guretzak izango diren gauzak, ipintza, estatu pobretan edo leku pobretan, edo ez ikusteko, ze parte hori ez aigu gustatzen, askotan komentatu egin dugu, nola badauz estatu batzuk non joaten direla langile batzuk oso pobreak direnak eta gero botatzen dituztela zuzenean behin lan amaituta. Eta gero oso komentatu duzuna, nik uste dut jarraitzen baldin bada izaten negozio bat oso zaila izango da hori aldatzea. Batez ere, hemen boterea ez daukatelako instituzioek, baizik eta enpresek. Orduan, negozio bat baldin bada oso zaila izango da aldatzea. Eta gero aldarrikatzea naturan nik uste dut importantea dela, eta batez ere pandemia garaian nabaritu egin dugu, ez? Ze leku gitxi berde dekogula adibidez Bilbo batean. Eta Bilbo batean, eta esaten dut edozein hiriburuetan, eta ze beharrezkoak diren momentu batzuetan. Eta gero, egoten ez direnean, faltan botako ditugu, ez? Baina, gero proiektuak egiterakoan, adibidez Bilbo batean, ez dakit, Deustuko plaza egiterakoan, edo Basurtuko ospitala egiterakoan, zemento eta zemento gehiago. Naiz eta herritarrek eskatzea berde gehiago ipintzea kontrakoa egiten dugu. Nik uste dut, ez dauz aurrera pausoak, jendea, ez dakit, beste tekin bat atera nahi duelako. Horrekin lotuta ez, azpimarratzen zen duten zen, garrantzitsua den planifikazio bat egotearena, izan ere ikusi dugu ez, behin baino gehiagotan, Espainiar Estatuan esaterako, hainbat eta hainbat proiektu eoliko edo fotovoltaiko daudela, nekazalguneetan eta bar, ez? Horiek ekitea izango litzateke agian gakoa jo nola ikusten duzu? Bai, ni ez inondik ere aditu, ez daukat, ez dakit ze ekarpen egin dezakedan, mailan tekniko horretan, ez dut kontrolatzen nahikoa, eta uste jende oso ona dagoela gai hauek lantzen, ez? Baina gakoa hementxea azaldu dena da, esenet, talena aipatu duguna, esenet, zertarako behar dugu energia, ez? Bizitza on bat ziurtatzeko, guztion atar, edo hor badago etekinen logika bat, badago privatizazio logika bat, azkenean lurretik ateratzen dugun, naturatik ateratzen dugun, ustiatzen dugun energia hori guztia, norbaiten etekin bihurtzen baldin bada, hori azten gera logika suntsitzaile batzuetan, dinamika suntsitzaile batzuetan sartzen, ez? Orduan, nik bai eskatuko niokena edozein administrazio hori, izan lokala, izan regionala, estatala, nazionala, dena delakoa, ez da bakarrik hori, prozesu parte hartzaileak egitea, baizik gero modeloa, eredua jartzea, beste norabide horretan, pausoak ematea, beste norabide horretan, eta hor bai, estrategia eta planifikazioa eta erabakiak ondo hartzea, horren parte dira, helburu bakarra etekinak direnean, erabaki kaotikoak hartzen dira. Eta gero daukagun territoriaren lurraren antolaketa, zede baten atzean hori ere badago. Gure lurra nola daukagun antolatuta, momentu honetan, eta iruditzen zait hor, bai, ez daukagulako energia burujabetzarik, ez daukagulako elikadura burujabetzarik, oinarrizko gauzak, herri batentzat, gizarte batentzat, eta nola gauden antolatuta, gauden bezala, iruditzen zait hor, bai, interbentzio publikoa behar-beharrezkoa dela, eredu bezala. Energia eredutik hirigintza eredura egingo dugu salto, hainbatetan mai honetan hitz egin dugun gaietako bat da, ez da laitz, baina ez hori da galeretako bat, ez da, hiriak gaur egun dauden, antolatuta dauden bezalazi bizigarriak egiteko zenolako utzuneak dituzten, ez? Hainbat eta hainbat aipatu ditzazkegu, alaitz, zakit Bilbon bertan, zenolakoak ikusten dituzu lehen begirada batean esaterako.
beti komentatzen duguna, garraio publikoaren defizita hor dekogula, eta gainera plan batzuk badauzela, ze hor dago liburu zuria, dituela ez dakizen bat proposamen, nik uste dut oso realistak direnak eta oso eramangarriak direnak, baina ez dute kontutan hartzen. Nik uste dut dauz, batez ere Bilbo batean, dauz auzo batzuk non heltzea da txango bat egitea, oso zaila da, baldin badeko karritoren bat edo okerrago, azken bola honetan hori dekogu soloko etxekoek aldarrikatzen Igoaioarena, Arangoitin daramatzagu, ez dakizen bat urte bebai aldarrikatzen Igoaioen, nik uste dut hori da bat, ez? Gero ereduaz hitz egin beharko dugu berriro, hiri eredua, ze sortzen ari garain, ez? Azken bola honetan nik uste dut Bilbo abiadura bat hartu duela turismoentzako bastakit, ikono bat bihurtzeko, ez? Eta nik uste dute kontrako izan barko dela, herritarrentzako izan barko dela, eta nik uste dut hori da faltan botatzen duana. Azken datuak atera dira, turismoa igoera bat egon dela, eta Bilbon batez ere, eta orduan ja dauz proiektu berriak sortzen, turismoentzako, ez? Nik uste dut horreka bat bilatu beharko dela, ez? Eta ez da dana turismoentzako. Gaina, sektore horretan, markatu, oso prekarioa da, oso feminizatua, eta gainera migranteek eta oso horrelanean. Batzutan turismoa bultzatu nahi dugu, ez? Baina zenolako turismoa, eta gero, etekin horiek, askotan esaten dute egin dugu ez dakizer, eta eutzi dituzte ez dakizen milioi, non? Gero hori herritarren bizikalitatean nabaritu egingo dugu, ze normalen ez dugu ikusten nolako proiektu batzuk egiten dituzten MTV edo World Series edo dana dalakoak egiterakoan, gero dirua ez da gelditzen, ez herrian, ez da herritarrentzako eta gainera hor lan egiten dutenek ez dute igotzen beraien soldatak. Orduan, da etekinak ataratzeko hiri eredua. Hiri ereduaren ertz nagusinetako bat ere bada irisgarritasuna, ez? Batez ere kontuan hartuta mugikortasun urria duten pertsonak edota ikusmen urria duten pertsonak, eta hain zuzen ere horri buruz hitz egingo dugu gaurkoan, Begiriz elkarteko kidea den Josean Txintzurretarekin, pantaiaren beste alboan daukagulako. Eguerdion, Josean. Eguerdion, bai. Beno, hitz egiten ari gara dagoeneko, ez? Zenolako oztopoak egon daitezke hirietan, zenolako oztopoekin egiten duzu topo egunerokoan, Donostian bertan, esaterako, Josean? Bai, horren ez dakit ondo ikusten dira zuten, ze, ikusi gabe hola enfokeak eta kameranak eta ez oso horreza, ez dakit ondo ikusten zaiten edo nola dagoen. Ikusten zaizu, Josean, bai, aurrera. Bale, gaiakin hasiarrotik, esan nahi nun, hau komunikabidetara ateratzea erabaki hau, izan dela bigarren pausoa, alegitea, pandemia aurretik ja aspaldi xamarrazi ginen reibindikapena hauekin, aurrez aurre egitea, erabaki genuen, udaletxeko aginteriekin, eta beste, hor sartuta dauden, konbertzio dendaguneak, ostalaritzakin, eta horiekin denekin hitz egin dugu, eta orduan nola ez dugun erantzunik guk nahi dugun erantzunik bizat ez dugu jaso, eta orduan erabaki dugu, nola ez diguten kontutan hartzen, komunikabidetara ateratzea. Alde horretatik, zuei ere eskerrak. Eta baina gaiarekin sartuz, ze aurkitzen ditugu kaleetan, imagina ditezken, edozein traba, oztopo, sekulako pilak. Nola bete salkapen bat egiteko, ingo genuko igual 5 mailetan edo horrela, ezta? Horren izango liake, hornidura trasteak, esan dut, tiestuak, edozein lokaletan ate ingurutan batez ere, egoten dira, tiestuak, tamaina guztitakoak, bere landare, zugaitz, zakizer, jarrita. Horiek, oztopatu egiten du gure ibilbidea. Bigarren motako oztopak izango liake, elikaturak dendei dagurkirak. Adibidez, gehienak, fruteria, edozein lekutan ikusi ditzazkezue, fruta dendak, zematerako kaja pilak, fruta kaja pilak batez ere, ateratzen dituzten kalea. Eta ez kaja bakarrikola paretatik hurbilezen. Igual 2-3 kajako distantziekoak, eta sekulako
traba egiten digute, horiek ere. Hori, ikerria da. Gero, hirugarren motako izan dake, denda mota askotakoak sartu genituzke, adibidez. Erropa dendak, zapata dendak, optikak, liburutegik, helatu dendak, okindegiak, jartzen dituzte alde batetik bere kartelak iragartzen zer daukaten barruan, ate aurrean, eta beste batzuk, hain kuriosoa da, ikusten hasi geha onda urte bete, hola, pandemia ondoren. Leno Benidorren da olako lekutan ikuste genitunak, erropa dendan zea, erropa zintzilika jo horiek, kalera ateatzen. Eta ez batean, ez egunero, hemen Donostin, daude denda uitako mordoska bat, bere erropak kalera ateata, antra baitzen, erdiz erdi. Eta zapaterik, olako gauza asko. Eta gero, ostalaritzako sektore hori, ja da ikerdia. Hartu dituzte kale guztik, leheno aitudan emakume esan duen bezala, bai, turismo lehenetxi dute turismoa eta bastar guztitan ostalaritzak eta gauza kalera atera berdia turismoa erakartzeko. Eta gero, ulertzen dugu, pandemian kontu bat, aforoak eta bukatuta zeuden, eta kalera atera bertzuten bere ekonomiak eta garatzeko eta gauza horiek ondo dago, baino, espaloien erabiltasun publikoa asko mugatu dute. Hoi privatizatzen nahi dira, espaloien erabilpena. Ikeragarri. Eta gu beraiakin itzen genunean, oindela urte bete pasiek, urte terdia ia, bai merkatal eguneko amengo elkarteakin, eta ostalaritzeko elkarteakin itzen genuen, eta esan genien, hau dena nola izen pasatzen, eta esan ziguten, kontutareko berdezute, ekonomi baldintzen nolakoa diran, eta nola gauden, eta oso prekarioan, eta gauza, eta pazientzia eskatu ziguten, eta esan genien, pazientzia izango dugu, hemen elkarbizitza denon artean egin behar dugu, normala dan bezala, baina gero hau bueltatzen denean lehengora, eta aforoak eta bueltatzen direnean lehengon bugetara, lehengon neuritara, ze pasako da. Orduan, pasako ditugu mezuak eta bisoak eta gure partaidei eta gauzak jasotzeko, eta bar. Pandemia gutxiko arabera pasada, larrien abintzat, aforoak eta jaz daude, udarare pasada, eta kaleak berdin edo okerrago jarraitzen dute. Eta ez dago biderik hortako, eta orduan nola udaletxetan, batez ere Donostikoan izan gera, makina taldiz, eta nola ez diguten erantzunik ematen, horregatik erabaki dugu, lehen esan duen bezala, salaketaiak komunikabidera eta ateratzea. Txan ere, Josean, zerrenda luzeagoa ere egin genezake, ezta? Oztopo ugari daudelako eta batzuk ere estrukturalak direlako, hirigintzarekin lotutakoak. Ez dago inolako araudirik edo legerik hau arautzeko? Hoi beste kontu bada. Beste oztopo klase batzu badaude, hoi udaletxeei mobiliario horre dagokinei, ez da hor, adibidez, ezagutzen dituzuen eski, pilak jasotzeko borobitxo horiek jartzen dituzte, horiek daude pareta erantzita. Eta horiek daukate makil bat lurreaino, gure bastoiakin makil hori ez dugu errapatzen, eta orduan kolpe gartzen ditugu horrelako trasteakin. Hori zergatik ezin da jarri beste zakarontzien lerroan. Zergatik jarri behar da paetan erantzita. Eta bizikletan aparkalekuk, horiek egiten daude paeta erantzita. Hori izalda beste leku bat hori jartzeko. Bankok, asientuak hor, eseilekuak asko daude paetan ondoan jarritari. Eta oztopo egiten ditute ere, edo jarriñan ingurun, edo hor pasabidean erdin. Eta aloko gauza asko daude. Gero, adibidez, jutezea hemen bai Zubriola aldea, eta bai hemen Ibai ondoko pasealekutara, eta zakarontziak, udaletxeko zakarontziak hor daude paeta erantzita. Horrek ere traba egiten digu, ze. Gu, ez dugu junber pareta erantzita espreski, baina paretatik bertasemar bai, guk behar dugu paretaren referentzia, linea hori behar dugu, paretaren oihartzuna tentzuten juteko, gugu hartzeko eta jabetzeko, nola guazen, pixka bat, pareta linea hori garbi behar dugu. Eta, barkatu, eta arauak, Eusko Jaurlaritzak irisgarritasun arauak baitu, aspaldi sartuta ja, indarrean, eta horien kudeak eta udaletxei dagokie. Gauza garbi daude.
Adibidez esaten du, esaten duen bezala, pareteko linea hori 2 metrotara paretatik libre egun berdula. Eta ezin dira hor gauza jarri. Eta toldoak eta gauza horiek 2 metrotik gora egon behar dute. Eta pareta irantzita ezin da ezerre jarri. Eta hor gauza horiek betetzeko borondate falta ikiarria ikusten dugu agintari aldetik. Ematen du lehenetsi dutela ekonomia asuntoa, ostalaritzako indarra dakan jende honek, dendariak daukaten indarra, ekonomi botere honek balditzatzen ditu gauza hauek indarrean jartzeko eta egokipena horiek guretzako behar dira, eta ez guretzako bakarrik, hau ez da guretzako bakarrik, edo zein pertsona nagusia, edo ama edo aita igual da, ume karrotxoitako batekin juten bada kaletikan, eta saiesten egon behar du aldiero traste guzti hor daudena, eta beste ez gaituak ere bai, kurpilako aurkitan juten diren beste elbarriak ere, gauza hori denak saiesten ibili behar dira egunero kaleetan. Kaleak oztopoz josita daude, eta hoi ez da inontzako mesere. Kale garbia baldin badaude, denontzako ona izango da. Ez dugu esaten, herri lagunko ja, eta ez dakiz zein mirestu behar degula, eta begirun ez dakiz zer, behar degula jende guztiakin, eta hoi hitzitan gehatzen da bakarrik, gero ez dute zerra egiten. Mezu horrekin geldituko gara, argi eta garbitze egin duzulako Josean, eta begiriz elkartetik aipatu duzun bezala lanean ari zaretela egoera irautzeko, besteak beste Donostiko udaletxearekin bilerak egiten, eta ea lortzen duzuen aldaketarik, eta jarraituko zaituztegu gertutik. Mila esker, asko eskertzen dizugu gaurkoan gurean izatea gatik. Josean, eskerrik asko, hurrengora arte. Ez horregatik, eskerrik asko zuei. Ikusi duzu ez, hainbat eta hainbat adibide, jarri daitezkela, eta ez dakit batzuetan evidenteak direla, ez, ematen du, baina zer gertatzen da, ez, ekonomia alorrara jo du, Joseanek? Berak aipatu duena, ni terrazei buruz nengoen pentsetan denbora osoan, espazio publikoaren okupazioa bizitzen ari gara momentu honetan. Zertarako negozioak egiteko, gero hirigintza, nik uste dut berriro ikusi beharko dira gauzak, gauza batzuk bankuak ipintzerakoan, berak aipatu ditu sakarrontziak, gauzak ipintzerakoan nik uste dut zentzu batekin egin beharko dira, batzutan banku berriak dauzenak ez dakiten alondiga ez, Azkuna Zentroaren ondoan, edo eliptikaren, eta dauz ez hitz egiteko ondokoarekin, baizik eta buelta eman da, ez daukate zentzu handirik, ez da, agian zentzua hori da. Bai, hori da, zentzu handirik dinot, zera positibo batean, ez? Gero, aipatu du, hiri eredua izan behar da, hiri bat denontzat izateko, eta badirudi beti komentatzen duguna, ez? Beti gelditzen dara jende, batzuk kanpoan, bai hori gurpildun aulkiak eramaten dituztenak, eta gero, zemenpekotasuna sortzen ari garen. Jende hauek behar dituzte laguntzaileak, ez? Batzutan dauz rampak, baina holako rampak, igo zuzeu bakarrik gurpildun zerarekin. Eta hori, ikusmen urriko pertsonentzat, dauz egiten bebai aplikazioak, ez? Hori semaforoekin egiteko, edo hori bus geltakietan, eta horakoetan, berriro arrakala digitala hor dekogu, ez? Behin eta berriro, nik uste dut, aipatzen ditugula, ez? Gauza berak, ez? Ereduak eta hori denontzat izan beharko dela gure hiria. Jon, behin Josean entzun da, eta gai honi buruz, zein hausnarketa egingo zenukezuk? Bai, ondo ditzen du, Gipuzkera garbilan gaina, eta ongi, ni bat egiten dut Bilbotarren aldarrikapen guztiekin, eta Donostiarren aldarrikapen guztiekin ere bai, egia, azkeran galdera, hiriak norentza dira, ez? Norentza dira, hiri bat, kale bat, etxe bat, auzo bat, parke bat, ingurune bat, norentzat egiten dugun eta nola pentsatzen ditugun, ez da, auzoak eta egia da, Bilbo dela adibide bat ere, baina ez da bakarra, ni Errenteriarra naiz, eta horretan, herria nola dagoen eraikita, bada kaotikoa, ez da bat, eta gero horrekin behar interbentzio guztiak hori ondo jartzeko, denbora asko eskatzen dute, zailak dira, garestiak dira,
presio sozial handia eskatzen dute, planifikazio berriak. Oso zaila gero horri askotan buelta ematea, baina hiri lagunkoi bat esaten dugunean, da askotan pentsatzen dugu hiri bat ondo egin dagoela, kotxeen trafikoan zera handirik ez dagoelako, edo aparkatu daitekelako, edo horiek dira irizpideak, ezta? Eta ez dugu inoz pentsatzen, ez bakarrik bista ez daukan persona bat, beste persona heldu bat, haur bat, horiek guztiek nola bizi duten arkitektura, nik ez duen inoz pentsatu, baina fruta kaja bat ikusten duzunean kalean, kurpil batzuekin biziren persona batek, hor sekulako traba dauka, ezta? Donostian iritsi izan bere garaian terrazen ordenantza bat egitera, non etzegoen toki fisikorik ambulantzia bat pasatzeko terraza eta farolaren artean. Eta horrean esaten duzu, hori jakina, gazte osasuntxu bati, segurazkitza ez gertatuko, baina ambulantziat behar izan dezaken persona batek kale oso horretan. Ez da bakarrik hor zerbeza edaten ari denak, ezta? Gero egia da ere esan duzu espazio publikoan erabilera. Terrazak beteak egoten dira. Ordan, batzuetan turistez beteta egoten dira, eta besteetan auzotarrek nahi dute. Terraza bat eduki, eserita egoteko eta hitz egiteko. Hori ere errealitate bada, ez? Ordan, oreka horiek ere bilatu behar ditugu. Zeren, haize errotekin egiten dugun bezala, nire txazpian terrazarik ez, baina Burgosera noanean oporretan egon dadila dena terrazez betea, hori ere ez da kontua, ez da? Amaitzen joan behar da, Araitz? Empatia puntu bat behar da, eta horretarako pedagogia, azken finean, eraikin batean jartzeko igogailoa, lehenengo pisukoa, ez dago prez ordaintzeko, porque berak ez du behar, olako hiri bat sortzean, nik uste dut, batzutan arazo horiek gertatzen dira, ez? Jendea, berak ez duen ez behar, ez? Ez dago prez inbertsio hori egiteko, ez? Eta nik uste dut hori maigainan jartzen dena dela, eta badaudela pertsona batzuk lehenengo mailakoak, eta beste batzuk bigarren mailakoak. Edo garela konturatzen ez, besteok nola bizitzen duten hiria. Hemen utzi behar dugu, denbora joan zaiguta, hemen utziko dugu gaurko solasaldia. Eskerrik asko, beste behin gurean izatea Galitika, Laitzar Gandoña eta Jon Antza. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak ordubetatik aurrera, ondo izan. Jauzi digitalari esker, telebista guztietan ikus daiteke aurrerantzean Hamaika Telebista. Edozein etxetatik, Hamaika, zuzenean zein nahieran ikusteko aukera ematen digun aplikazioa aurkeztu baitu Hamaikak. Aplikazio hau instalatzeko Google Play plataforman Hamaika bilatu, klikatu, deskargatu eta abian jartzea besterik ez duzue.
Jauzi digitalari esker, telebista guztietan ikus daiteke aurrerantzean Hamaika Telebista. Edozein etxetatik, Hamaika, zuzenean zein nahieran ikusteko aukera ematen digun aplikazioa aurkeztu baitu Hamaikak. Aplikazio hau instalatzeko Google Play plataforman Hamaika bilatu, klikatu, deskargatu eta abian jartzea besterik ez duzue. Era berean, asteartean Loiolako kuartelaren atarian bildu ziren alderdiko kideak. EH Bilduk salatzen duenez, polizia ratioa Europako batez bestekoaren gainetik dago. Alderdiko bozeramaileak, Nerea Kortajarenak dioenez, 20.000 polizia ditugu eta Europako batez bestekoa 6.000 izan behar da. Euskal Herria Bilduren ustez, momentu honetan, hiri honek bakea eta gatazken konponbideren aldeko apustua berretsi eta indartzeko momentua da. Eta urratsak emateko norabide horretan. Eta uste dugu kuartel berri baten eraikuntzak ez duela bide hori urratzeko aukerarik eskaintzen. Gogoratu nahi dugu, Euskal Herrian polizia ratio handienetakoa dugula Europan, ez? 7 polizia ditugu 1.000 biztanleko, Europako bataz bestekoa 3 polizia denean 1.000 biztanleko. Bestalde, kanpaina eta mobilizazio horien aurka jo dute Guardia Zibilen elkarte batzuek. Haien esanetan, martxan jarri duten kanpaina eta ekimenak gorroto delitua dira. Badago aukera errepresioa edo giza eskubideen urraketak gertatu diren tokietan toki horiek memoria gune bezala izendatzeko eta orduan kontuan hartuta Iruñeko poliziaren komisaria zaharra, hau da Merindades plazaren eta Paulino Caballero kalearen artean dagoen gaur egungo gobernu delegaritza eta Guardia Zibilaren Galizia etorbideko kuartela, Nafarroako gobernua kargatu zuen txosten batean dokumentatuta gertatu zen bezala, 1960 eta 1978 urteen artean, 150 torturatu eta tratutxar kasu baino gehiago izan ziren bi espazio horietan. Eta gaurko honetan, lansailarekin egindako negoziazioaren ondoren eta lansailak onartutako gure ekarpeneren ondoren, esaten dudan bezala, nabarmenki hobetuta gelditu da lege proposamen hau. Guk uste dugu, gizarte babesera bideratutako politika publikoak, hain zuzen ere desberdintasuna eragozten dutenak, indartu egiten direla gure egindako negoziazio honen ondoren. Pertsona gehiagorentzat izango da babesa eta gainera babes hori berme gehiagorekin ere izango da. Hau da, Euskal Herritar guztiontzat izango da lege honen aldaketakin izango da gertatuko dan onura. Saben que son tiempos en los que el objetivo del Ejecutivo sigue siendo reforzar el escudo social que podemos aportar desde las administraciones y el esfuerzo que vamos a realizar
también va a ser importante para profundizar y para fortalecer más aún ese escudo social. Así lo va a ser en el plano fiscal, con la mirada puesta en quien más lo necesita, y esto también va a tener evidentemente reflejo en el presupuesto, en ese anteproyecto y proyecto que en las próximas semanas pues confiamos en que será una realidad. Galdera asko eta ugariak, ikusmina agerikoa, 3 orduz egon ziren atzo Azpeitian, Soreaso antzokian Statkraftek eskualdean eraiki asmo duen proiektuaren inguruan. PIASP proiektu eolikoaz galdetu zuten 100 herritarrek herri batzarrean. 2027an abian nahiko luken Statkraft enpresen horbigarraren eskutik etorri dira azalpenak, Azpeitiko udalak babestuta. Partaidetza partekatzeko asmoa adierazi du Statkraftek, energia herritarren artean sozializatu eta beraz argindarra merkeago eskuratzeko. Horrez gain enpresaren arabera 130 lanpostu ere sortuko lirateke. Prozesua baina hastapen unean dago aurre balozio unean eta beraz ez dago ezer erabakita Azpeitiko alkatearen esanetan. Honek ez du ezan nahi guk udal gobernu bezala, itxu-itxun gitazmo honen alde azaltzeganik. Ez du ezan nahi ez dara udaletxie eta enpresa berdineganik. Ezan nahi nuna da eredu berri batako aukera bat euneikela. Dena den Agora Alkorta alkateak azpimarratu du ezer ez egitea ez dela aukera. Aztertzeko moduko proiektua da Alkortaren iritziz, adierazgarria baita energia sozializatzeko eta komunitate energetiko sortzeko asmoa adierazi izana norvegiarrek. Hala eta guztiz ere ikerketa sakonak egin beharko dira, dagoeneko hasi dire hegaztien kasua aztertzen. Testuinguru horretan hainbat herritar protestak aritu ziren ia 3 orduko gardentasun ariketa planteatu zen herri batzarrean. Besteak beste proiektuaren atzean zeinen interesak dauden mahai gaineratu zuten edota sortuko den argindarra zenbatekoa izango den. Naturan proiektu honek izango duen eraginaz ere kezka agertu zuten. Udalak argi utzi nahi izan du kalteak onurak baino handiagoak baldin badira atzera botako duela proiektua. Baina oro har herri batzarraren balorazio positiboa egin du. Balorazio positibo bat egiten dut, Soreasuko antzokile bete indalako, hori nahi genunez, herritarrak, pentsakera ezberdineko herritarrak bertan biltzie, ikusi dugu baita ere, herrien iritzi ezberdinik gaudela, gure helburuzan transparentzia ariketa bat egitea eta uste dugu helburu hori lortu dugu. Oraingoz dena irekita dago eta proiektuaren arduradunek argi utzi dute proiektuak aurrera egingo balu momentuz ez dagoela erabakita ez da izerroten neurria ere. Altzairua berrizikatzea errazagoa. Norvegiako Statkraft enpresak 2 parke eoliko eraikitzeko asmoa du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 92 milioi euroko inbertsioarekin. Azpeitia, Errezil eta Zesto artean eraiki nahi dute lehena, PIASP izenekoa, eta 32 milioi euro inguruko inbertsio eskatuko du. Proiektua gauzatuz gero energia 24.000 etxe ingururi emango diola aurreikusten da. Bigarren parkea Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren arteko mugan eraiki nahi dute, eta itxaraz izena izango du. PIASP baino potentzia handiagoa izango du, 54.000 etxe inguru hornitzeraino. Azken honek 60 milioi euro inguruko inbertsioa beharko du. Testu inguru honetan herritarrei PIASP proiektu eolikoaren inguruko azalpenak emateko batzarra deitu du Azpeitiko udalak. Astearte honetan Soreaso antzokian izango da bilera arratsaldeko 7etan hasita eta herritarrei hara joateko deia egin die. Erakundeak proiektua duen ikuspegi azalduko du bilkuran eta gainera proiektua gauzatzeko interes agertu duen Norvegiako Statkraft enpresako kidek ere emango dituzte azalpenak. Herritarren artean jakiteko gogoa eztabaida eta kezka sortu dela eta lasaitasun mezua helarazi du udalak. Gainera gardentasunez aritzeko duen konpromiso berretsi eta zentral eolikoaren proiektua aurrelanketa fasean dagoela adierazi du erakundeak. Bien bitartean batzarra baino ordu erdi lehenago 6:30 zentral eolikoekiko desadostasuna adierazteko elkarretaratzea deitu du Sainu Bizirik taldeak. Udaletxe aurrean egingo dute protesta mendiak ez industrializatu lelopean. Eta 18 milioi euro baino gehiago. Hori da zuzen ere Espainiako gobernuak astearte honetan onartutako estatuko aurrekontu orokorren proiektuan abiadura handiko trenaren obrentzat Hego Euskal Herrian erreserbatutako diru kopurua. Nafarroan aurreikusi da inbertsiorik handiena, 71 milioi euro. 72,8 milioi euro abiadura handiko trenarentzat dira, Iruñetik igarota Zaragoza Euskalia delakoarekin lotuko duena. Gainerako 8,1 milioi euro Europa barneko garraio sarerako dira.
Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan aurrekontu proiektuak 41,8 milioi euroko inbertsioa aurre ikusten du 2023an. Gehiena 34,6 milioi euro Euskal izenaz ezagutzen den abiadura handiko trena gauzatzeko erabiliko da, Gasteiz, Bilbo eta Donostiaren arteko loturan. 4,5 milioi euro Gasteiz eta Burgos arteko linearako izango dira, eta 2,7 milioi sarerako. Aipatzekoa da EAEren kasuan ez dela Nafarroarekin lotuko den konexiora bideratutako diru kopururik agertzen. Naiz eta urtean hitzeko programazioan agertzen den 400.000 euro erabiliko direla 2025an eta 2 milioi euro 2026an. Urte horretan abiadura handiko trenaren diru kantitateak 221 milioi euro izango dira. Bestalde obren amaiera 2027ako aurre ikusi dute. Beste urtebeteko atzerapena esan nahi du horrek, eta Iñaki Arriola Garraio sailburuak normaltzaio du. Bueno, sí, a mí ciertamente tampoco me ha pillado de sorpresa. Arriolak aitortu du 2027a urrun dagoela eman dezakeela, baina lanen zailtasuna aipatu du data hori jarri izanaren arrazoi gisa. Pues son obras muy complejas, hay que tener en cuenta de que es una obra que apenas toca suelo, ¿no? O sea, prácticamente se desarrolla entre túneles y viaductos y en ese sentido tiene una complejidad muy importante de ejecución, ¿no? De encaje en el territorio, además hacerlo con el mayor respeto al medio ambiente, etcétera, ¿no? Entonces requiere mucho esfuerzo y mucho tiempo, ¿no? Edonola ere nabarmendu du bukaera gero eta gertuago dagoela eta abantaila handia izango dela azpiegitura hori erabili ahal izatea. Eolikoen aferaren erdian asteazken honetan Gipuzkoako mendiak aske lelopean agerraldi kolektibo egin dute Elosun Bergara eta Azkoitia artean dagoen Bergarako auzoan. Gipuzkoako mendiak aske plataformaren baitan hainbat eragile elkartu dira, Gipuzkoako mendiak babesteko eta aurkeztu diren proiektu eolikoak gerarazteko. Eragile bakoitzak goizan goiztik euren herrietatik abeatu den mendi martxari ekin dio, eguerdian denek batera agerraldi publiko egiteko. Elosun mokadutxa egiteko aukera ere izan dute. Mendi eta ganadu feria entzutetxoa egin izan dute urteetan Elosun urriaren 12an, baina horten ez dute egin eta desagertzar da. Honako taldeak dira gaurko ekimenaren deitzaile. Azkoitiko oletan ere ez, Azpeitiko eta Zestoako Sainu bizirik, Bergarako Elgoibarko eta Soraluzeko Karakate bizirik, Urretxu Zumarragako Urretxu Zumarraga bizi eta azkenik Zizurkilgo eta Usurbilgo Handatza Ezkeltzu bizirik. Plataformek helburu jakin badute, bertako mendietako ondare naturala, arkeologikoa, geologikoa, historikoa, paisagistekoa eta espirituala babestea, zein inguruetako baserrietako eta herrietako biztanleak haien bizitokia, haien osasuna eta jardun ekonomikoa, bereziki nekazaritza jarduerari lotutakoa defendatzea. Ildo horretan elkarlanean hasi dira Gipuzkoako zenbait plataforma. Komunikatu hau, asteazken honetan, kolpez kolpe programa ikus dezazuen egiten ari gara. Hispanitate gunean ez dugu, lan politau, egiteari utziko ez orain ez inoiz, jarriko jo. Bi 2021eko abuztuaren 26 salto egin behar dugu Arbonako lurren aferaren nondik norakoak ulertzeko. Izan ere, Saferlanda lurren eta establezimenduen garapenerako elkarteko Ipar Euskal Herriko batzorde teknikoak orduan jaso zuen Berruete etxea eta 4 hektarea lursail saltzeko jakinarazpen berri bat, 3 milioi euroren truke. Bada finka erosteko eskaintza sinatu zuten Parisen bizi diren bikote batek, Michel eta Mari Josek Arite Lemestrek zehazki. Honen aurren azken albistetza dugu Parisko bikoteak atzera egin duela. 2021an ere bai etxea eta 15 hektarea lursail 3,2 milioi euroren truke erosi nahi zituen Daian de Lespek atzera egin behar izan zuen. Salmenta bertan bera geratu zen LB sindikatuaren eta Lurzaindia elkartaren mobilizazio luze baten ondoren.
Oraingo honetan ere antzerako gertatu da. Eskaintza berriaren aurrean Parisko bikoteak atzera egin du eta azken asteotako presioak emaitzak eman dituelarik pozik agertu dira LB sindikatuko eta Lurtzaindiako kideak. Hori garaipen handia guretzat, aldiuntan bederen ez ditugu 4 hilabete eman horren lortzeko eta ikusiko ondoko egunetan izanen den idatzia. Dena den gainontzeko laborantza lurren 12 hektareak Pauline de Surmont laborariak erosi ditu. Ildo horretan laborariaren aurka auzitara jotzeko borondate agertu dute LBk eta Lurtzaindiak. Izan ere saferregiturak esku hartu ez zezan azpikeriatan aritu dela uste baitute. Laborantza lurrak erosterako orduan laborari gisa aurkeztu zen Pauline de Surmont eta laborantzako bere egoitza nagusia helbide horretan zuela deklaratu zuen. LB eta Lurtzaindiako kideek erakutsi nahi izan dute hori ez dela horrela, Berruetetik 80 kilometrora baitu. Joan den astean lurren jabetza soila erosi zuen de Surmontek 200.000 euroan, gozamen eskubiderik gabe. Pentsatzen dute 3 urteko epean gozamen eskubidea erosten saiatuko dela. Lurren jabea izanik lehentasuna izango baitu. Hain justu saferregituraren prozeduren desbideratze hori eraman nahi dute auzitara. Mendela urten igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urte hurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia antolatu dute, urriaren 22an egingo dena. Argi daukagu gure helburua oraindik ez dugula lortu eta horrek haserretzen gaitu. Nola ez? Ezin zaigu buruan kabitu emakume izate hutsagatik, espazio publikotik, ospakizunetatik, herriaren bihotzetako batetik botatzen jarraituko gintuztenik 21. mendean, baina errealitatea hori da. Hala ere, pasatako urteak eta gero Jaizkibel konpainiaren freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grinak ospatzeko modukoa direla azpimarratuz hori egitera doaz urriaren 22an. Herriko 22. konpainia garela, hemen gaudela eta bizirik gaudela ospatuko dugu. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Goizeko 10:00 hasiko dute eguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri emango duen ibilbide historikoarekin. Eguerdeko 12:00 Gipuzkoa plazan elkartuko dira Jaizkibelen simbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egingo dute jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:30 egingo dute eguneko ekitaldi nagusia bentan. Ekitaldi nagusia 6:30 izango da, izan garena eta garena ospatu eta gure helburuak aldarrikatzeko. Azkenik kontzertuak izango dituzte 7:30 hasita. De Ingles, Anari, Pinpilinpusis eta Merina Gris. Ibilbide historikoan eta bazkarian parte hartzeko plazak mugatuta daudelarik izena eman nahi dutenek email bat bidali beharko dute Jaizkibel 25 urte @gmail.com helbidera. Dena den konpainiako hartarazi du ikasturtean zehar bestelako ibilbide historikoak ere antolatuko dituztela noizan behin. Durangoko azokak estanda egingo du aurten. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte iraungo du estandak. Ohiko formatua berreskuratuko du Durangoko azokak eta horrez gain online dendari eutziko dio. Euskal kulturaren nobedadeak ezagutzeko abendurar arte itzaron beharko da. Hori bai, 3 urteen ondoren edukira mugaturik ez eta musukorik ez. Aurten Euskal Sortzaileen plaza estanda izango da. Pozik gatoz, 2 urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. Bai, estanda. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte iraungo duen estanda. Durangoko azokaren 57. edizionek badu kartela. Ruben Ramosek sortu du kartela eta kartelean kulturaren estanda irudikatu du. Pandemiaren ostean, aurtengoa normala izan da, saiatu gara pixkat, beste buelta bat ematen restalin txiki bat egin zaio logoari, bai da hori denok ezagutzen duguna da, ez? Eta aurretik jarri dugu izartxo hori, estanda hori irakur dadin. Eta gero bestalde, saiatu naiz pixkat, bai musika, bai kultura, orokorrean
sortarazten digun sensazio hori, ez? Imaginazioarena, inglesez deitzen den mind-blowing hori, ez? Pelikula bat ikusten duzunean, edo ez dakit, liburu bat irakurtzen duzunean, ez? Sortzen zaizun estanda hori. Durangoko azokak bere izaera berreskuratuko du. Erakusmaien izen ematea itzita egon arren eta momentuz daturik eman arren antolatzaileek adierazi dute pandemiaren aurretik bezala unibertso osoa berreskuratuko duela Durangoko azokak. 5 egunetako egitarau oparoa antolatu nahi dute eta horregatik adierazi dute euskal sortzaileek euren proposamenak emateko urriaren 15 arteko epea dutela. Oraindik zabalik dagoela sortzaileek beraien lanak gune desberdinetan aurkezteko epea. Eta urriaren 15ean amaituko dela. Beraz, hemendik, azokako partaideei beraien lanak aurkezteko eskaria egin dezaten dei egin nahi diet aurtengo azokan ahalik eta egitarau zabal, anitz eta gozagarriena osatzeko. 3 urteren ostean bueltan dira Durangoko jaiak, asteartean San Faustoak hasiko dira Durangon. Gainera, Ima Garrastatzu Durangoko alkateak adierazi duenez, nabarmendu duenez, lehendabiziko aldia da udalak eta txosna batzordeak bat egiten dutela egitaraua antolatzeko orduan. Horrela, pantzike eta pantzikotu jaiak batera antolatuko dituzte. Horrez gain alkateak adierazi du adin guztietako egitarau oparoa antolatu dutela. Bueltan daude gure jaiak, posi gaude. Ni uste irribarretzu badeko gudanok aurpeixen gozatzeko gogoak, deko beharra, eta bueno, prestatu dugu mimo handiarekin programazioa. Programa oso aberatsa da, alde batetik akto asko gehiago, esango naben 140 gehiago handitu dugula kultura eta aktibidade guztiontzako, edade guztiontzako, eta bai guretzat oso garrantzi handia daukana da deszentralizau. Bitzupin egongo dira Durango jaietan, asteartean, txosna batzordeak botako du txupina eta asteazkenean aldiz udalak hala ere argi utzi dute feminismoa ardatz izango dutela aurtengo jaiek. Esango duguna txupinazoan, lehenengo eta behin eskerrak emango dugu, guk urte asko daroagu inurri lanetan, eta eskerrak emango dugu gure bidaidea izan direnakin, bide lagun izan direnei, emango dizkiegu eskerrak, bai feministei, bai euskaltzalei, bai gauza sozialetan ibili direnei gurekin, eta gero egingo dugu jairako deia, disfruterako, kanturako, dantzarako eta errespeturako. Eta, gure aldarria izango da, erasorik ez, hori izango da, hori da gehien bat azpimarratuko duguna. Herritarron begirada zabaltzeko eta munduan gertatzen diren eskubideen urraketak ikustarazteko xedearekin Hernaniko udalak Ariak izeneko erresistentzia istorioen zinemaldia antolatu du. Guk zinemaldi honekin fokua giza eskubide urraketa horien aurrean ematen dian erresistentziai eman nahi dieu. Erresistentzia antolatuei. Eta hortik dator zinemaldi honen izatea eta izenare bai. Zapalketa hauek eta Xabik esan duen bezala, hoien aurreko erresistentziak erakusteko, sentsibilizazioa sortzeko, sinetxita gaude oso tresna potentea dela zinea, bai fikzioa, bai dokumentala, eta horregatik egin dugu apostu bat, zinemaldi oso bat guk antolatzeko. Zinemaldiaren lehenengo edizio izango da urtengoa azaroaren 3tik 13 bitartean. Jatorri eta gai ezberdinetako 13 film eta dokumental eskainiko dira. Gai ezberdin asko daude, arrazakeriaz hitz egiten da orokorrean, hitz egiten da sexu eskubideez, bai abortatzeko eskubideez, edo baita ere Egiptoren kasuan bezala ez, jasan dituzten eraso sexualen inguruan. Dokumental bakoitzak ere bere baitan gai ezberdinak zeharkatzen ditu. 4 izango dira, euskeraz, eta besteak dira jatorrizko bertsioan azpitituluak gaztelaniaz. Hernaniko kulturarteko plaza feminista proiektatuko dira filmak, egunotan espazio hori zine areto bilakatuz. Proiekzio bakoitzaren ondoren solasaldi eta mahai inguruak izango dira gaian sakontzeko. Espazio honetan biltzen dira udaleko kulturartekotasun, lankidetza eta berdintasun sailak, arloak,
eta baita ere gai horien inguruan herrian lan egiten duten eragileak ere, ez? Beraz, iruditzen zitzaigun eragile horiek baldin badira, ez? Erresistentzia zinemaldi hontan ikusiko ditugun zapalkuntza horiek salatzen dituztenak herrian, espazio hontan hemen bar zitzaiela baita ere oihartzuna erresistentzia historia horiei, ez? Ariak zinemaldirako sarrera doakoa izango da eta interesa duen orori bertaratzeko deia egin die. Flores de la Llanura, Nuestra Libertad, La vida después del ISIS, Como yo quisiera, 1918 gau, kalean Indestructibles, Aula tesia gainditu eta Ipar Basatia filmak ikusi ahalko dira besteak beste. Aitzina Folk Festivala bueltan da Gasteizen eta jaialdi solidarioak aurten 10 urte bete ditu. Folk musika eta kultura batzen ditu eta 3 helburu nagusi ditu jaialdiak. Kultura eta musika tradizionala babestea eta ataxia telangiektaxia gaixotasunerako sendabidea edo tratamendua bilatzen duten ikerketa proiektuak finantzatzeko dirua biltzea. Pues entre todos hemos hecho posible que podamos apoyar proyectos de investigación, mantener la esperanza de que un día encontremos una cura para la enfermedad, ¿no? Urteurrena ospatzeko 20 kontzertu eta jarduera antolatu dituzte. Lehenengoa urriaren 15ean izango da eta jaialdiari hasiera emango dio. Santa Maria Katedralean, Carlos Subijanak emanaldi berezia eskainiko du. Jaialdiak edizio berezia antolatu nahi izan du eta abenduaren 30ean Ara Malikian izango da Mendizorrotzan eta urtarrilaren 4an festivalari amaiera emateko Alos Quarterrek printzipal antzokian kontzertuan eskainiko du. Horrez gain, 2 kontzertu familiar eskainiko ditu Txiki Folk atalean eta Berpiztu, Kepa Junkeraren dokumentala Florida Zinemaretoan proiektatuko da. Jaialdiaren 10 urte hauek lagun biltzeko hitz bat bilatzen badugu, uste dut hitz hori hauze izango zen eskerrik asko. Babesleei, laguntzaileei, musikariei, publikoari, eskerrik asko gure ondoan egoteagatik, eskerrik asko 10 urtez musika ona egiteagatik eta telangiektaxiaren ikerketa bultzatzeagatik. Ataxia telangiektaxia gaixotasun arraroa da, genetikoa eta neurodegeneratiboa, oraindik sendabidea ez du eta 2 mutilek pairatzen dute Euskadin. Tula izeneko emakumeak ikastetxe bateko komunak garbitzen ditu. Emakumezkoen ikastetxe bateko komunak hain zuzen ere. Goiz batean espero ez zuen berri bat jaso zuen. Ikastolako zuzendariaren 14 urteko alabak haurdun zegoela kontatu zion. Humorea eta hausnarketa biltzen duen film laburra da. Aurten estreinatu da eta Houston eta Los Angeles festivaletan irabazle izan da. Horrek Oscar sarietan hautagaia izateko aukera eman dio. Sigo aquí, No estoy llorando, no sabía. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? ¿De cuánto estás? Tú no has hablado de esto con tu madre, ¿verdad? Bea de Silva zuzendari arabarrak Gasteizko CSC Films ekoiztetxearekin lan egin du. Tula istorioaren grabazioa Gasteizen izan da, eta Hollywoodeko akademiak aukeratzen badu, produkzioa Oscar sarietan lehenengo arabar filma izan daiteke. Filma aurkeztuko da akademian eta ondoren hautagaien zerrenda argitaratuko dute. Era berean Goya sarietan ere aurkeztu dute produkzioa. Aitak egin beharra bete du, buentarre mabesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du, Ibar jaun izaiteko. Eko gazte zindateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sinesten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik.
Zaian, Tafaian, Nafarroa oinez. Zerto Tafaiara! Euskera ere. Egunero legez, eguneko elkarrizketari ateirikiko diogu. Horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ana Elena Altuna, ongi etorri refuxiatuak taldeko kidea da bera, guardion. Guardion. Urriaren 12 dugu gaurkoa, esan nahi historiko, politiko eta kultural beteriko eguna. Ongi etorri refuxiatuentzat edo zuretzat zer da eguna, zer esan nahi du? Pixkat simbolikoki ez errealitatean, gaur egungo migrazio eta migranteen egoeraren hasiera. Gaur egun dagoen munduan, dagoen migrazioi buruzko politikak eta horren, ez dut nahi arazo hitza aipatzea, horren hasieran. Kolonizazioarekin guztiz lotutako egun bat. Badirudia agian aspaldiko kontu bat ezari garela kolonizazioa hitz egiterakoan, agian neokolonialismoa hitz egin daiteke gaur egun. Kolonialismoa eta neokolonialismoa. Kolonialismo zuzenean, eta gaur egun gara zibaritagoak, zinikoagoak. Neokolonialismoan, por lo visto, definizioan dago herrialde batzuk doazela zuzenean beste batzuen gana han fizikoki inposatzera dana, kultura, inposatzera gauza batzuk eta eramatera aberastasuna. Gaur egun ez, gaur egun da a la distantzia, ez goaz zuzenean ara, baina jarraitzen dugu esplotazio zuzenarekin. Horrekin lotuta ez, askotan hegoalde globala hitz egiterakoan kontzeptu bat erabiltzen da, txarto erabilita, herrialde pobreak ez, esaten hori da, baina pobreak oterit dira izatez. Pobreak izango bazien, leire, paketan utziko genituzke. Ke ba, horreatik goaz, esaten dut horreatik, ze hori, izan duzu hegoalde globala eta beste gu gaude momentu honetan, iparralde ez global horretan, iparralde dominante horretan. Orduan, baldin bagoaz, precisamente da, pobreak ez direlako. Bertako aberastasunaren bilagoaz. Eta gainera gaur egun aberastasun hori izan alda produktu fisikoa, ero naturasko produktu bat zuzenean, ero ere punto estrategikoa izatea gaur egungo politikako bidean. Lehen ere hori gertatzen zen, adibidez, gaur egun Gibraltar, ero Ceuta eta Melilla ez zuten izango inolako interes estrategikorik, baina adibidez, Afganistaneko gaur egungo interesa da hori, ez bakarrik handagoena, baizik eta nun dagoen kokatuta. Aipatu duzu, ez da, honek lotura zuzena duela migrazioarekin, bizitza hobe bat bilatzeko prozesu horrekin, eta bide horretan dagoeneko milioika dira, bizia galdu dutenak, hemen hurbil, Bidasoa ibaian dugu lekuko bat, ez da? Bai, Bidasoa ibaian jadaramagu oraingotan da 10 pertsona hil dira. Beste historiako beste momento baten, 60. hamarkadan ere, bertan izan zen beste oztopo fronteritzoa, ez dut izango mugak, ze mugak dira oztopoak, bertan ere jente asko hil zen. Hori kontatzen dute ja Irungo jentea, baina bai gaur egun ere, hor daukagu Euskal Herrian, hor daukagu muga bat, eta ez ahaztu hementxe Zierbanan daukagula beste bat. Bidasoa hain zuzen ere kantu bilakatu du Willis Drummond taldeak, eta hain zuzen ere ez, muga hori, edo ibaiak markatzen duen muga hori, aipatu duzun bezala dagoeneko 10 bat lagun bizia galdu duten muga horretan, eta migrazio politikari buruzko kanta da, entzungo dugu zati bat.
Hortxe Willis Drummonden Bidasoa kanta berri hori, zuzen ere, Bidaso ibaian hildakoen omenez egindako hori, eta hildo horretan hainbatetan ikusi ditugu Inigo Urkullu lehendakaria, baita ere iparraldeko mankomunitateko lehendakaria den Etxegarai, adierazi zamituta daudela, gertakari hauen aurrean, azken aldian ere aipatu dute, pandemiagatik itxi diren muga horiek zabaldu behar direla, zein iritzi duzu? Ez dutela egia esaten. Bueno, igual esaten dute egia, baina desde luego ez dute egiten hori konpontzeko ahal duten guztia. Ikusi, lehenengo esan nahi dut muga hori, fisikoa, Bidasoa ibaia, denontza da ibaia, baina bestela momentu honetan muga oztopo hori selektiboa da. Gaur egungo muga guztiak. Zuretzat eta niretzat ez dira, ez daukagu inolako arazorik. Eta gero, ikusi, Euskal Herria tokatzen da gaur egungo migrazio bide batean, hor azkenengo etaparen zatitxoa, ez? Jente asko Afrikatik datozena, ez Hego Ameriketatik, batez ere Afrikatik datozenak, gaur egungo ruta, Kanaria, Estatua, Peninsula, Euskal Herria, Frantzia aldera, Alemania aldera, batez ere, nahi dutelako ara jun, familiarrak, hori dalako bere helburua. Euskal Herri osoan, Hego Euskal Herri osoan, babes punto bakarra da Irungo aterpetxea. Bilbora llegatzen dira, asko eta asko, komunikazio bideak eta autobusak eta direla, Bilbon ez dago ezer pertsona horrei babes tokitxo bat, babes egun batzuk prestatuta, adibidez. Orduan, amilduta, egin alduguna. Ze egon aldira, hemen dauzkagun errekursoekin eta jenteari harrera egoki bat egin aldiago, eta gero jarraituko dute bidea. Horrelako gertakarien atzean eskatzen duzuena da behin eta berriro bide seguruak izatea, ez? Bide seguruak ez izatearen langa bat izango litzateke. Guk eskatzen duguna, ongi etorritik, eskatzen duguna da eskubidea bai migratzeko eta bai migratzeko beharra ez izatea. Osea, guazen gaur kolonialismo, neokolonialismoa hitzak aipatzerakoan, guazen pakean uzten herrialdeak, egiten diren interbentzioak egin eskero, ez izatea bakarrik helburu kapitalista, dana atrapatzeko helburu hori, ez? Utzi dezagun herrialdeei pakean eta garatzen. Eskubidea bai migratzeko eta bai ez migratzeko, ez dakit ulertzen da. Bai, migrazioaren kausetara erreparatu behar dela. Hori da, eta hor badaukagu zerrikusi. Eta gero noski, migratzea aukeratzen dutenak, erabakitzen dutenak, edozein arrazoiengatik, ez dut hitz egiten turismoari buruz, mesedez, bide seguruak, behintzat zuretzat eta niretzat daudenak. Eta bide seguro horietan Europak zerikusi handia dauka. Osea, orain Bruselasen egon gera, ondo ezagutu dugu bertatik, adibidez, Agencia Europea de Seguridad, lehen Fronteras Exteriores, gara berriro esaten dut, zinikoak hasta... Ez dago inolako asmoik bide horrek hobetzeko, estranjeria legeak, harrera legeak bihurtzeko, migrazio politika guztiak dira oztopoak betetzeko bideak. Eta fronterak eta externalizatzeko, osea, kendu gure begi aurretik ez duguna ikusi nahi, eta arutzago eraman, baina ez asuntua konpontzeko. Eta noski, politika horretan daude inbertsio ekonomiko astronomikoak. Diru hori, gure diru horrek, beste modu baten, beste helburu batekin, edo beste ikuspegi batekin erabili eskero,
Nik dut merkeagoa izango zala eta, desde luego, jente askoz gutxiago hilko zan bideetan. Izan ere, Europan bertan, badira 10 bat harresi eraiki direnak, ez? Eta azken bat ere eraikitzen ari da egunotan, Finlandian, Errusiako mugarekin, ezta? Bai, baina esaten dut, hemen Zierbanan ere segitu antzun, egun batetik bestera. Gainera da modelo berdina, ez? Osa, danak, iparraldeko herrialde guztientzat formula da, naiz eta formula horren ondorioak ezagutu, da hori hormak eraikitzea. Bai daukagu, nik nire 65 urte dauzkat, eta nire bizitzan pentsatzen dut bat desegite ikusi dudala, ez dakit, horma bat apurtzea testigo izan naizela, eta da Berlingoa, que nos encanta, todos goaz, argazkiak egin, la piedra del muro de Berlin, ez dakit zer. Hortik aurrera, danak izan dira eraikitzea bere komponente guztiekin, komponente elektroniko, orain ere... Eta militarizazioa. Noski baiez, baina militarizazioa gainera, bai herrialde bakoitzaren militarrekin, baina lehen aipatu dudan agentzia horren, orain badauzka bere langile propioak, bere polizia propioa, extra herrialdetakoak. Eta momento baten, Europako edozein herrialdetan daukateia eskubidea 3 egunetan intervenitzeko. Osea, dago hor, ez da despilfarro ekonomikoa, oso ondo pentsatuta, da inbertsio ekonomikoa horren inguruan. Enalaz ala seguridad. Orduan, klaro, hitz hori erabiltzerakoan, klaro, segurtasuna, noski. Politika konkretu batzuei men egiten dien erantzuna da hori, ez? Bai. Politikak, beldurraren politikak, kapitalismoaren politikak, zer da importantea gure gizartean, bada pertsonak baino produktua da importanteagoa. Beldurra hastea eta gero beldur horren ondorioz sortu lasai segurtasunerako neurriak, gezurra dirudi, baina ez da kasualidadea, dana dago oso ondo planifikatuta, benetan, egun geranean berriro esaten dut, Bruselasen parlamentoaren aurrean, gero Komision Europearen aurrean, gero Fronteseko zelan eraikina, oso txikisa, bere izenan ez du ipintzen, beldurra sartzen zaizu, benetan, benetako beldurra. Segurtasuna, desde luego, ez dutzu emoten. Hori bai, dana legala, Dana da legala. Esaten dut, dana legearen barruan. Dana. Bueno, dana ez dakit legezkanpokoak direlako, ez? Beroan egiten diren itzulketa horiek eta egiten direlako. Bueno, baina, es una cosa sin más, ez? Como jenteari utzi itxasoan hiltzen. Osa, hori noiz gu gainera Euskal Herrian itxasoa daukagu ondoan. Osa, nola utzi persona bat itxasoan uretan utzi hiltzen ez lagundu? Hori gaur egun legala da. Migranteekin eta, zu zaude hemen, hau da herrialde honetako zona, barkua dago hemen, ezin ditute, ondoratzen direla hemen, eta hori lege barruan dago, nik pentsatut pixkat, ez dakit? Eskubide unibertsalak edo oinarrizko eskubideak ez dira denontzat. Ez, eta oso erreza da hori esatea guretzat direnean. Normalizatzen ari gara egoera hori, hainbat eta hainbat pertsonak bizitza galtzea, migrazioaren bitarte horretan. Hori ere kolonialismoa da, segun ze persona, arrazakeria da, segun ze persona diren, ez? Oso ondo ikusi dugu duela hilabete batzuk, ez? Ama bat negarrez bere umetxoarekin, amaren negarrak, ni ama naiz ere, eta danak dira berdinak. Baina, ematen diguten irudia, ama rubia bat, umetxoarekin, maletakin, bere herritik irtetzen, ero ama beltzaran bat, bere umetxoarekin pateran,
por qué viene? Eta bestea, guazen laguntzera, ez? Ez du nahi aipatzea, baina, bueno, oso ondo ikusi da gure politikak, Europako politikak, nahi dutenean, nahi dugunean, izan aldirela beste modu batekoak. Eta Ukrainiaren kasuan ikusi dugu argi eta garbi. Orduan, guk eskatzen duguna, posible da, gu ez gaudez, eskatzen ari gerana ez da ezinezkoa. Orduan, mesedez, gure jefe guztia, gure politiko guztia, guazen egitera egin behar dena, ez? Ahal duzuena egin gainera. Migrazio politikaz hitz egiterakoan ez, badira asko, heltzen direnak, era modu batera edo bestera ez, baina heltzen direnak, baina bertan, batopo egiten dute atxikitze zentroekin, zie direlako horiekin ere ez, zer dira zentro hauek, zertarako balio dute, eta zer nolako eskubide urraketak ematen dira bertan? Zer dira zieak, erderaz dira Centro de Internamiento de Extranjeros. Badira beldurra sartzeko zentroak, izatez ez dira ere legalak. Osa, konparatzen badegu zie bat ero kartzelan egotea ez da ona, baina bintzat kartzelan dagoen jentea, kartzelak dauzka arau batzuk. Kartzelan daude funtzionarioak, daude poliziak ere, baina funtzionarioak. Ez zieak ez. Ziak ez daukate kontrol zibila, dago epaile bat hor de kontrol del zie, baina bestela poliziak daude barruan, eta ez dago araututa. Izatez, zietan dago jentea arazo administratiboagatik, paperak ez izateagatik. Ez lapurketak, ez inolako beste, bere delitoa, esaten dugu, hori hemen ipintzen duena, inorrez da ilegala, praktikan bai. Ui? Baina, ja? Bai, esan. Ez, ilegala izango bazen kartzelan egongo ziren. Ez daude kartzelan inorrez delako ilegala. Da falta administratibo bat dako, boke karneta gabe egidatu tarduan ziera. Euskal Herrian daukagun bat Hendaian. Baina peninsulako, estatu mailan, hemen hartzen duten jentea eramaten dute batez ere alutxera, Madrilera ero Barcelonara. 7 daude estatu espainolean. Eta paperaren gainean behintzat egun gutxi igaro beharko lukete hor, gero deportatuak izateko, baina praktikan gero... 60 egun aldira hor. Eta 60 egun horietan ez badira izan deportatuak, kaleratu behar dituzte, baina jarraitzen dute bere espulsio agiriarekin. 60 egun horretan, kanporatzen badituzte, modu ilegalean, ez epailearen baimenarekin, ez abogatuarekin, orduan, se siente, esaten dut, kanporatuta zagoz, zure etxean zagoz, ero auskalo nora kanporatzen dutzuen, batzuek, eramaten dituzte bere herrialdera, eta bestela inguruko herri batera onartzen dituena. Eta, gero gauzak ez badira ondo egin, hasi alzera rekursoak egiten, eta, hori, hemen, 60 egun. Bruselasen, Belgikan ikusi dugu, 5 hilabete egon aldirela. Eta egon ginenean, orain bidai horretan, egon ginean Liejan, zie baten Centros de Retención de Extranjeros diraan, baina berdin, eta han ere daude aktivista batzuk, astero, duela ja 20 urte, astero doazela ara kanpora, eskilara batekin eta altaboz batekin, eta entzuten zaiegun okaixo esan, eta entzuten dira barruko jentearen eskaerak eta... Eta harrera politikarekin ere hitz egiterakoan ez, aipatu behar dira, Europan zehar adibidez, dauden refuxiatu gune horiek, ez 2015ko Siriako gerraren ostean, heldu zirenei harrera egiteko prozesu bat abiatzeko prest baldin bazegoen, ez? Baina oraindik ere asko eta asko bertan jarraitzen dute, bertan bizi dira. Bizi behar. Ezke, benetan, gera berriro esaten dut, moldatzen ditugu legeak, gure erara, ez dakit gure erara, ez dakit ze interesekin. Orduan, Siriako gerra jarraitzen du. Baina,
Orduan, zer egin dugu Europatik? Trato bat, lehenengo oso trato ekonomiko potente bat, Turkiarekin, han egiteko lan hori, jentea oztopatzeko. Eta Grezian, berdin, han jarraitzen du jentea, ezin urten dauka. Moldatu dugu orain, errefugio, suposatzen da, horrek bai gainera gerratik datoz, asilo eta refugio legea moldatu genuen, esaten dut Europa. Orduan, momento horretatik aurrera, Europara datorren edozein pertsona eta Europara llegatzean asiloro eskatu nahi badu, eskatu behar du Europara iristen denean, iristen den lehenengo herrialdean. Grezia, Italia, edo Estatu Espainolean. Eta ez, adibidez, igual hori, familia daukate Alemanian, hortxe daude ataskauta. Ongi etorritik, batez Arabako taldetik, ari dira eta ari gara pixkat astindu bat emoten Grezian ataskatuta, baina pertsonetaz gaude hitz egiten, ataskatuta geratu den jente mordo horretaz. Aber, nun daude gure Urkulluk eta korredores humanitarios, hitzorrek hain potoloak ikusten dituguna titularretan, eta gero errealitatean antxe daude. Barkatu, joan ginen, 2016an lehenengo karabana, mugak zabalduz karabana, Greziaraino joan ginen, eta zoritxarrez, han ikusi genitune persona batzuk, oraindik han daude, eta ez dute han egon nahi. Egoera guzti hauen aurrean eta migrazio politika honen oinarrian aipatu duzu, beldurraren politika eraiki dela ez, edabide batzuetatik, diskurtso batzuetatik, geroz eta ostenago entzuten direnak gainera, aurre iritziak ere daude horien atzean, beraz, gizarte inklusibo edo antiarrazista bat osatzeko, eratzeko, zein izango litzateke gakoa? Bizitza osoan izan dena. Berriro esango dut, horre Bruselasen ezagutu genuen Eleiza bat, oso Eleiza berezia, orain, naiz eta Eleiza izan da solidaritate gunea, Eleiza horretan urtebeteko entzierroa egin zuten papergabeko migrante, urtebete egon zianan barruan, Eleiza horretan gaur egun ez dian mesak eta horrela emoten, dago horrelako mai bat, maila handi bat, beti pres, jentearentzat, eta dago gelatxo bat gainera refugiatu sirioak eta zabaldutakoa, eta deitzen da la regla de oro, urrezko araua, eta inbeste hizkuntzetan dago, eta da nahi izan beste ontzat, zuretzat nahi duzuna. Hori da, ez dago besteik. Mezu horrekin, amaituko dugu gaurko elkarrizketan, Alen Altuna ongitorri refusiatuak taldeko kidea, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengo arte. Por supuesto, Queens of the Stone Age. Queens of the Stone Age, amak beti jarrizik hori, eta netzatearrena. Oinalare gaur egun, engantxada ondinez, jaso bat, idles o aidles o, etxean, nola hostia esatean, baina idols o, etxean, hori, IDLS. Diskuet aukeraiat, iru aukeraetxeat, baina netzat, por supuesto, buitrakerren urrezko kabiak, izen duan, nik txikiten lehengo aldiz engantxau nitxeana disko batea. Aitor buitrakerri zen duan, nire porrotx bezala, engantxada total. Eta gero Gorillaz lehena, Gorillaz, eta bestela Queens of the Stone Age, A Song for the Dead. Kantu bat, hasi garriat, A ver, la chuleta. Bai, horiek.